proiektuaren berri izateko, baina aurrerapen bezala, besten aurten parte hartu duzuen sortzaile guztiek eukiko duzue biografia Wikipedian, eguneratuta Marisa eta bere kidei esker. Bestaldere bai eskerrik asko Kristina, bertan egotearren iazko gure omendua. Aurtengo omendua Bizenta Antonia Mogel Elgezabal da, eta besterik gabe, lehenengo maiinguruari ekingo diogu, horretarako maiinguru bietan artista brutala eukiko dugu gure artean, Leire Palacios, berak idatuko ditu maiinguruak goxo-goxo beti bezala, eta lehenbiziko maiinguruko protagonistak, Iratxe Fresneda, Afrika Bibank eta Yolanda Arrieta, txalo bero bat beraientzako. Eskerrik asko tortzeagatik, espero dugu gustora eta goxo egongo zaretela, edonork edo zer beharrezkero eskatu lasai, eta zuena da hitza. Eskerrik asko. Egunon, eskerrik asko danori, hurbiltzagatik, eskerrik asko Itxaso, baita ere. Aprobetxatuta Marisa gaur gurekin daukagula, eta emakume wikilariek egiten duten lana goresteko, horregatik ere mundu zabalean ez dakit, baina batzuk ezagutzen gaituzte Wikipedian gaudelako, beste batzuek euren merituetara llegatzen ez garela, sinetxita baldin badaude ere, beraiek egiten duten lanari esker hor gaude Euskararen korpusa elikatzen ingurune digitalean. Hori probestuta, ekarriko dizkizuet lehenik eta ben gurekin esegita ditugun 3 emakume handi hauen biografien zatitxu bat, laburtuta. Ea ondo esaten dudan. Iratxe Fresneda, zinema zuzendaria eta Euskal EHUko irakaslea da, ikusentzunezkoetan doktorea. Bere lanek, artxiboak, memoria eta bidaia uztartzen dituzte, eta nazioarteko jaialdietan orkestuak izan dira. Donostiako zinemaldian estrenatu zuen lehen film luzea, Irrintziaren oihartzunak, penaz aurten, mirentxu hile egindala. Eta ondoren Lurralde hotzak eta Tetuan osatuz erregistroaren trilogia. Gainera, hainbat unibertsitatetan irakasle bizitari izan da, eta azken lanen artean daude errotatiba, txalupa arina eta garatzen ari den bide guztiak. Ondo? Ondo esana? Zerto, primeran. Ongi etorria, Iratxe. Afrika Biban, Algorta, 1975, euskal musikagilea eta abeslaria. 1980ko hamarkadaren erdialdean, Kenofalte taldean hasi zenuen ibilbidea. Geroztik hainbat proiektu eta kolaborazioetan parte hartu du, Etxaiak, Brigadistak Sound System, edo Kalima, besteak beste, eta bere ahots eta estilo propioarekin nabarmendu da, denok ezagutzen dugu Afrika Biban. 2004an kaleratu zuen lehen diskoa, entzun eta urteetan zehar, soul, reggae eta R&B erritmoak euskaraz naiz beste hizkuntzatan uztartuz bide propioa egin du. Azken lanetan, nomada eta ispiluaren aurrean, bere nortasun artistikoa finkatu duela dio Wikipediak. Esan daiteke, orain ere jaialdi bat antolatzen ari zara, lanez gainezka zaude, ez? Bai. Azken egunetan. Bai, topera nabil. Ze ondo. Eskerrik asko gurekin egoteagatik aurrere. Eta hemen, alboan, Yolanda Arrieta, Malas Etxebarria. Etxebarria 1973 euskal haur eta gazte literaturan erreferente, liburu ugari idatzi ditu, besteak beste Argiaren Araba, 2015an Euskadi saria izan zena, Mari Gonagorri eta Mazazpi Berri, 2023an Lizardi saria eta Etxe bat norberarena. Bere lanetan, ahozko eta idatzizko kontakizunak uztartzen ditu, iragana gorkotuz eta etorkizuna irudikatuz. Gaur egun Usurbilen bizi da, eta sormen tailerrak eta idazketa uztartzen jarraitzen du. Labur esana? Ondo. Bueno, lehenik eta behin, eta hemen gaudela probestuta eta horrelako inguru batean parte hartzen ari garela. Nola daramazu ezuek emakumeen foroetan parte hartzea? Emakumeontzat bakarrik diren foro horietan parte hartzeko deitzen gaituztenean. Zeukasi. Ez dakit, batzuetan aukera bat bezala hartzen dut, zergatik. Zarritan ez dudalako tarterik beste emakume sortzaile edo profesionalekin, edo lagunekin, edo emakumeekin, oro har egoteko eta partekatzeko, eta beraz aukera bezala somatzen dut eta sentitzen dut, ezta? Eta hori eskertzekoa da. Beste batzuetan, baita ere, emakumeen inguruko gauzetaz Virginia Woolfen liburua etortzen zait.
burura, ez da? Gela bat norberarena, ez da? Eta emakumeen inguruko gauzeta hitz egitera zato, zer dira emakumeen inguruko gauza hitz egitera etortzea, ez da? Entzuk dira gure gauzak, edo dira denonak, edo gureak egin behar ditugu denon gauzak, ez da? Eta hori da niretzako pixka bat erantzun posible bat, zure galderari, galderarentzako. A ber, ez dakit, entzuten da? Bai, entzuten da. Neri beti emoten hau posa hemen egotia emakumen artian, ez? Ataratzen dane energia eta injarra nahiko presente eta politxa da, eta neu posik atzen dut, gustaten jat, asko. Zuri bai. Bueno, ez dut gehiegi pentsatzen, deitzen didatenean, konturatzen ez, posik hartzen dut konbite bat da, ez da? Niretzat da mikro bat eukitzea bezala, eta hainbeste zarata dagoenean, mikro bat talde handi batek eskaintzen dizunean, lehenengo eta behin eskerrak emateko modukoa da. Gero bigarrena da ardura bat, ea ganorazko zeo zer esateko gaina izen. Eta hirugarrena da, sortzaile, emakume eta euskalduna izatea, hirukote hori batuta gagoz hemen. Orduan, hori aukera eder bat da, ze euskaldunok geu gara, beste guztiak adina, emakume izatea, hori edanak bai dira, izan daitezke, orokorragoak, nahiz da ezer ez dagoen oso orokorra eta oso unibertsala, baina gure euskalduntasunak ere beste zeilu handi bat egiten du, eta gero, adina sartzen badugu, pentsasema gauza. Orduan, berez, eluke izan behar emakumentzako bakarrik, baina zeozegatik antolatzen dira, ez da? Emakumentzako bakarrik, igual premia dagoelako horretaz hitz egiteko, igual premia dago gure euskalduntasunan barruan, zelan bizigaren sorkuntzatik, zelan bizi dugun sorkuntza, zer dan guretzako sorkuntza, eta zer hor dauden tasun guztiak esplikatzeko lekua behar dira. Eta orduan, nik, dena aprobetxatzen du nik. Eta gonbidapena direnean, olakoa direnean, gustora hartzen ditut. Aipatu duzu hirutasuna, emakume, sortzaile, eta horrekin lotuta, Isa aldiz errebelde izena dauka, inguru honek, eta Maria Merce Marsalen poema, Divisa, horren bueltan ibili gara urte luzez, ez bakarrik euskaratua izan zenetik Itxaro Bordaren eskutatik, baizik eta kontatzen duenagatik, ez? Divisaren zati batean zelan esaten duen, menturari hiru doain zordizkiot. Emazte sortu izana, klase soziala palekoa, eta herrialde zapaldukoa. Eta hiru bider errebelde izateko urdinu uerra. Horrek ere ematen digu indarra, ez? Poema horrek badauka gurekin, zer ikusi handia eta gaur egun bizi dugun egoerarekiko, zer esate handia, ez? Itxaro Bordak ekarri zuen euskarara, 1985ean hil zen Maria Merce Marsal, Bartzelonan 45 urte bakarrik zituela, poeta idazle eta itzultzale katalana izan zen, eta aktivista feminista. Horrekin lotuta, aktivismoarekin eta zuen eguneroko lanarekin bakoitzak, bere ikuspuntutik, zertan zarete zuek errebelde, zein da zuen ogibidearekiko daukazuen erronkarik handienetakoa urteetan? Dana. Identifikatu duzuena? Ni dana daukat. Jupe, bai. Dana. Bai, emakumea izatea hori erronka bat da. Gizonezkoen munduan sartun da zauzenian hori ikusten da erronka bat dela. Nire kasuan emakume baltza izan da, eguneroko erronka da, ez? Etxetik ataratzen nahi zenetik, mobidia. Orduan, da nire karrerian eukeitzen dodan bai, musikalki, hemen Euskal Herri izan bez dago ondo hartuta, ez? Ero, jentiak ez daki zer dane soula, R&B, ez da kulturarik. Orduan, neuke erronka asko dekodaz bizitzian, aurrera ataratzeko eta eramateko egunerokotasuna. Zure kasuan, Iratxe? Nire kasuan, bereiek aipatzen duten gauza bere, emakume izatea, eta bestetik esango nuke, langile klaseko familia batetik etortzea, ez da? Horrek, gauzak ez ditu erresten.
Ze batzuetan sortzeko dirua behar da, ez da. Eta, bueno, emakumea eta diru asko ez izan da, sortzea ez da bat erreza. Ja. Eta eskuntz gutzitu batean sortzea, are gutxiago, ez da. Bueno, pena ematera ez gatoz ona, ez? Badirez, bueno, ibilbidean dauzkazun horrelako oztopo batzuk, baina saltoka gabiz. Eta ben gaude, eta jarrituko duen ben egoten. Espero dut. Entrenatu egiten zara. Bai, entrenamendua da, hori da. Bai. Arazoa, konponbidea, nik hori esan dizu lehen, nik holandeko aia burua entrenatua. Arazoa, konponbidea, torun neuronak hasten dira bilatzen. Nekea badago, ez dute hori esango, ni amurrua ematen dit, emakumea ausarta, horrek kriston amurrua ematen dit. Ja. Baina handia, Ematen du ausarta izatea aukera badala. Ez da aukera, ez? Bueno, ez. Ze, gainera lehen komentatzen egon gara, iratxe eta biok, autobusean horri bueltaka, ezke, ja, erabakitzen duzunean sortzaile edo zerbait sortu nahi duzula, zuk ja, zaure orden propio bat aldarrikatzearen deia egiten duzu. Hori baino gauza errebeldea horik ez dago. Eta hain justu ere hor zaten duzu. Bai, hau dana ondo dago, eta tan zoriontsu zarete, baina nik neure oinetakoak behar ditut. Eta hor esaten dizute, bueno, inba. Eta ez da amaitzen. Ze, gaztea zarenean, gaztea zarelako, baina ni gaztea aspaldi izan nintzen. Eta, etxe barrin, sortzirun biztale egon dira, beti, oin bai, eta ondo, baina bueltatxo bat emoten duzu, da bera lametzen da buelta. Karo, bai, baina zen eizu egin bat, nire kasuan antzerki ikesten hasi nintzen, hori egin leikeala, hori ikesten da, hortik bizimodu ateratzen da, ez dakit batakot, edo, zer. Eta gero etapa bakoitzak gero dator, Andre pixkat ja ez zara ingaztea, gero umeak, gero ez dakiz zer, eta gero heldua zara, eta ja, baina igual, ez? Oin zer, nik aurrera jarraitu behar du lanean, ze oin ezin datzera egin, eta oin autonomoak ordaindu behar dira, eta ez daukat pensiorik, 5 urte barru 800 euroko pensioa izango dut. Ez dut horregatik egiten, baina hori ere hor dago. Inoiz ez da amaitzen kontra ibiltze hori. Eta igazko gabonetan ipin deman lema moduan. Batzuetan, erara bizitzeko modu bakarra kontra egitea da. Batzuetan? Erara. Erara. Ulertzen dugu bakarrik. Erara da modu honean, erara bizitzeko modu bakarra kontra egitea da. Erara bizi, zan nahi dut, zure baloreekin, zure bizi taupadarekin bizitzeko erara, itzulerara edo erara. Bide honetik jutea zurezako. Modu bakarra kontra egitea da. Eta hori da batzuetan gogorrena, beti zera erresistentzia horretan murgiltzea, ez da? Eta zeure baloren ibilbide horren kontraesanetan horiekin ere bizi, baina hori da denetzako gogorrena, beti erresistentzia horretan mugitzea, ez da? Ze batzuetan oso nekagarria da. Askotan, ez? Beti. Estresantia. Oso nekagarria da. Bai, bururako eta... Hala ere, lehengo gunean, nire lankide batekin geundela artetxo batez baskaltzen, ez da? Klase, esan genuen. Eta ze pozik gauden hau egiten horrela egiten dugula, ez? Errebeldia horrekin, oraindik ere, ez? Eta ze biharrik hortik ateratzeko? Ez daukagu biharrik. Eta gogorik bez. Baina ilusioa urteetan nola transformatzen da? Indar hori nola transformatzen da? Klaro, azkenean hor badago erresistentzia bat, ez? Eta zuri ere erresagoa egiten zaizu momentu batean, esatea, bueno, gaur, ja, ez daukat gogorik hau egiteko, edo agian pentsatuko dut beste zerbaitera dedikatuko naizela. Baina horrek ere ez zaitu hase betetzen. Ez egiten. Ez badukazu gogorik, duzu zertan egin behar. Gaude, etengabe gizarteak edo jendarteak, hobeto esan da, bultzatzen gaitu ekoiztera. Ekoitzi behar dugula esaten dugu. Eta horre egoteko bizitzeko behar dugu zerbait ekoitzi noski. Baina behar horretan beti, ez? Eta batzuetan, ez dut esaten alperkeria edo ez dut horrekin nahaztu nahi, baina batzuetan albora utzi ditzakegun gauza batzuk, utzi ditzagun, ez badukagu gogorik. Hori bai. Ez badugu nahi egin. Batzuetan ikusten dugu geure burua behartuta,
gauza pilo bat egiteko Bai. ekoizteagaitik, ezta? Ekoitzi behar da, hor egon behar dugu, eta horrek ere nik horren inguruan asko hausnartu egiten dute azken urteotan. Ni ekoizteak nau nekatzen. Ni nekatzen hau figura publikoa izateak. Bai, Jendeak ezagutzen zaituenean? Bai, Edo hor egon beharrak, ardura iruditzen sozial hori. zaizu, edo batzutan, sumatzen dut, egon egin behar duzula lekuetan, alperri dala, zuk ein egitea. Ni jeiri samarra naiz, oraindik ere. Eta oraindik sinesten dut, ekinean. Baina ez da nahiko. Egon behar duzu leku zehatz batean, egon behar duzu lagun batzuekin, egon behar duzu, eta ni horrek kriston nekea sortzen dit. Eta hor gainera bada, markatu, badakit gaitik agian apurtxo bat ateratzea ere badala, baina zaintzaren kontua leku horietan egoteko. Hau da, ez da iguala, komunikazioa eta zelan aldatu dan urteetan, eta mail bat bidaltzen dizutenean sikiera leku batera gonbidatzeko, edo telefono deirik sikiera ez dagoenean, edo asaltzen duzunean zein dan zure gogoera eta ze behar dituzun leku batean egoteko, eta respetatzen ez direnean, ez? Komunikazio bide horiek ere aldatu dira, eta gian guretzat, impostorearen sindrome horrekin, edo nik zeagit, batzutan hasi berri den emakume batek eta gizon batek duten beharra ez da iguala. Eszenatoki batean egoteko modua ez delako iguala ere ez. Eta horren kontra egitea ere beharra daukazunean nonbaiten egoteko nekeza da. Bai, horreka bat topatu behar da. Nik orain Zurbilen bizi naiz, eta halako baten lortu du neure etxe propioa, egia da, dela 2 urte, mundu guztiak hirugarrena daukanean. Eta praktikatzen ari naiz 0,5 kilometroan bizitzea. 0 ez, 0,5. Eta horrekin, behar dut. Baina ja, 0,5 esan duz, 0,1 batean nagoeneaz, beunen berdemen ere, kontuz, bestelan, zer, ja, erretiratu inzara? Zer retirau, bakarrik atxeden pixka behar dut, nahi dut, ez gabe pasiada dar bat emon, eta asteburuan egon, hoxe, sudurari begira, zeruari begira, eta neure bi lagunda erdiekin, ez du gehiago nahi, irukin ja folio hilarregi da. Hemen ondo konpontzen gara, dana laguna garelako. Baina, bestelan, nik, eta hor zarata hortan espazagoz, atera naiz zare sozialetik. Erabaki handia izan da, Bakarrik, WhatsAppeko estaduan, hortxe jartzen du zerbait, noizean behin, besteik ez. Eta bertigoa ematen du, Goiziko 7etan juten eskiroldegira bertigoa kentzeko. Egin behar du. Bai, ze bertigoa ez da juten. Bertigoa hor dago beti. Egoera eta baldintzen inguruan hitz egin duzu apurtxo bat, guazen txaku hori irekitzera. Ze egoeretan sortzen duzu ezuek? Zer egin behar duzu egunerokotasunean sortu ahal izateko? Zein da, gero jarraituko dugu pentsatzen, baina guazen errora, esentziara, jarraituko dugu gero hori estalgabetzen. Gaurkoz, Iratxe, Afrika eta Jolandak nola sortzen duzue? Malabarrak egiten. Bai, nik kontatzen baldin badut, osea... A ber, Gauza. Batzutan egin behar dozu, sortu behar dozulako, kanta bat atara behar dozu, lako, liburu bat, Bai. Ez dakite, denbora bateko zu, urte bat, 3 hilabete. Da horrek presinioa ze neuk ezin dote sortu. Da sortzen badot, kaka bat sortzen dut. Bakizu, egin beharreko gauza bat nahi zu kanta bat, ordeko zu kanta baina ez da en plan benetazko, beretzako, bai, neuria ez da. Ero, haian bebai buelta ematen badotxazu, egiten dozu, bale, justo, kritikatzea momentu hori, zeratik egin behar dut hau, kantan ipiniko bai. Ez dut hau egin gure, baina egin behar izan dut, benga, kantan itzen dut. Normalian, sortzeko neuke zeo zer oso gatza pasa behar izan dut, ez nahiko en plan tragika, ero oso ona, bakizu? Masterretan limitean zaudenean, ez? Goraka edo beraka. Superposi nahuelako maite mintuta, bestia eta itzen dut, modizko. Enajenazio momentuek. Normalian ez dut egiten, ez naz olakoa, baina
bueno, izan leke, ero oso momentu txarra, ero keskatzen hauen gauza bat ikusten dodala, injustiziaren bat ikusten dut, da idazten dut, baina neuria atara berriaten, planez ez dute olako presiorik ez ja gustaten. Eta bizitzan da denetarako, ez? Etorri bizara eta egon bina ez holan, ba, ez bana solan sentitzen, ba, ez dute, barreiten eta listo. Ja. Ke borde, bakizu ja, lehen gaztiagoan nintzanean prekupaten nintzanen planek karbien, baina on ja eske berdin ja, eta dinagaz, neu badakit pertsona honan azela, eta holan banau, ba, arrazoi bat dago horren atzian, beti errespetuz, Baina ja, denetarako presiñoi barik, ez ja gustaten presiñoia, moskeatenaz. Bai, eta gero ja idazten dut, moskeata. Hori, da nuke egiten duana. Nire kasuan saltokaz, malabarismoak egiten apurtzu betez. Nik ez, oraindik ez dut uste izan dudanik, bueno, bai, tesia idatzi nuenean, garai aspaldi izan zen, tartetxo bat izan nuela bakarrik horretara nola baite dedikatzeko, baina bestela egun ez daukat gauza bakar bati dedikatzeko aukerarik. Batetik EH-un lan egiten dut, egun osoko lan orda daukadalako, eta orduan horrek eskatzen du lan egitea. Eta, bueno, fakturak ordaintzeko, janaria, alababi, gauza horiek, ez? Kosillas. Orduan, beste tarteak bilatzen ditut. Egia da, nik ikertzen dudanetik gero sortzen dut. Orduan, bizitzari so egiten diot, saiatzen naiz behaketan bizitza hori, ikertzen dudan gauzetatik, gauzak harrapatu atera, eta hortik saiatzen naiz idazten, sortzen, eta erretratatzen, ez? Erregistratzen irudien bitartez, ez da? Baina oso era kaotikoan. Oraintze, une honetan oso era, nola esango nuke, odi batean egongo banitz bezala. Zen batean markatu? Estomagatua nago, ontsenetan. Gauzak gehiagik ditut, eta egin beharrekoak, bete beharrekoak, eta pare bat sormen lana dauzkat pendiente. Eta ezin diet denbora dedikatu. Eta deialdiak etortzen dira, ez? Edo topeak. Eta egun honetan hau egin behar da, datorren urtean errodaia egin behar dugu, ez dakizer, eta zu sorte behar duzu. Eta orduan nola bilatu inspirazio hori funtzionaria lan bat ez bihurtzeko, ez da? Edo lan automatiko utzal bat, ez? Hori da erronka niretzako. Nola bilatu inspirazioa da zure buruan, nola jarri horrek, ez da? Bai. Nik, esan dudanean, platera asko eta malabarrak, autonomo izatean ez da erreza gauza bakar batean sartzea. Udak hartzen ditut lasaiago idazteko, antolatzeko, baina negu partean, orain arte, nizte izan kilometro egin ditudan, esaten nuen, jendea bideiatu egiten du, eta batek esan zian, zuk ere bai, egia, bai. Euskal Herrian zehar desente, ez? Euskal Herrian, bai. Eta eskoletara sartzen naiz, eta hor sartzen naiz, hortana ikusten da hezkuntza, hitz handiekin, ikusten da esaten dana, egiten dana, egiten ez dana, dana ikusten da, dana pegatzen da. Dana pegatzen da. Eta hori apurka-apurka murriztu edo jo nahiot, nik bitartekarien zategin nahi du lan, baina, idazleak ikastetxetan bai, baina, beste taller hoi edanak, ze hor, gabezia handietan lan mugitzen gara. Horrek indarra asko kendu egiten dau, kendu baino han geratzen dalako, zuzuaz utxik etxera, idea pila batekin kontatzeko, baina kontatzeko bizimodua konpontu euki behar duzu. Eta orduan, karo, geldi bazaude, ez duzu produzitzen. Eta produzitzen ez baduzu, orduan, udarako juten naiz, nahazte borrazte hortan, proiektuak egiten, bekak, bestea, baina bekak ere ekiz daude, danontzako ez daude. Eta gero daukat beste gauza handi bat, handitzen doana, non daude gure irakurleak? Gu gabiltza, velosia da hontan, beste lekuetan egiten diren gauzak eta egiten,
bulkada horri erantzunez, nik hau sentitzen dut, nik hau nahi dut egin, erderaz, inglesez edo frantsesez irakurtzen duzuna, eta garaikidea dena, nik hau honi buelta eman da euskeraz egin nahi dut. Baina, irakurleak ez doaz gure ritmoan. Orduan, ez da benten ditzen. Orduan, esplikauen behar duzu. Eta gero asko dagoz. Jende asko gara. Euskaraz lanean ari garenok, pila da gara. Aurten azokara, eta oraindik proiektuan ez dira agertu, aurreta gazte literaturakoak. Gu azkenengo zorria garelako. Gainuz agertuko da, horrek beste pila bat. Aldu dira bakarrik, helduen literatura. Gero gu. Eta azokan erosiko dira batzuk, hortik erdiaren laurdena irakurriko da, eta gero urtean zehar, zer. Orduan, euki behar duzu bulkada, euki behar duzu, eta nire bulkadari zor lan egiten dut, da bulkada hortan dago arima, utopia, eta egin beharko litzatekena, edo esan beharko litzatekena, edo faltadana, hori da noi dago, baina gero, nahiz da jendeak esaten didan, zuk bakarri zurian pentsatu, baina, a ber, hori bai dala utopikoa. Era bat. A ber, bale, bai, 0,5 kilometroan erabaki dut nolako, baina bizizara tokatu zaizun garaian eta hor zaude, eta nahizu egiten duzuna bat ematek entenditzea, edo partekatzea, edo irakurtzea, edo komentatzea, eske hori ezin dugu ukatu. Ez da doktorea izan hori izatea, baina egia da. Orduan, kakanazte, lehen gutxi bat, orain hori ere baukat. Baina hori jazin datzera egin. Beste, hiru bat ideia dauzkat hemen, eta urtengo liburu ez gain. Eta nik horiek einengo ditut, tokatzen zaidan bizi aro hontan. Jolanda, birritan esan duzu, ezin da atzera egin. Lehenean ulertu dizut, ja dagoeneko, ibilbide luzea daukazulako, eta eskenean ez, orain zelan egingo dut zioagoa bat. Baina, orain esan duzu, 3 ideia buruan dituzulako. Egia eski zergatik ezin da atzera egin? Zergatik ezin duen atzera egin? Nun sartuko naiz ba? Makina bat proba ditute, beste gauza batzuetan aritzeko dinosu? Bai, bizimodu atera, eta hola, ankero, libre zaudenean, lasai sortu. Hori da. Bai ez, dano daukau gaina. Da lana gainera buruan ekatzen ez da ben lan bat. Holan, dirua irabazi, gorde, eta gero, 3-4 hilabete, edo urte bete, honetan, bakarretara. Baina hori, ez dut hendik amore, dano bai izan dugu, hombre. Ametsak, hombre, baina azkenengo liguna bukatzen dut, kafetegi bat irekiko dugu, kafetegi okindegia, bai, ez da dirurik emoten, baina sobratzen danarekin elikatu egin dezakezu jende, usaino ona dago. Baina Isabel Koizeten pelikula bat izango naiz. Bai, da bat emateko, ezin badau, basartu opilen barruan olerkiak, eta pianoa jarriko dugu, tan kantuak, eta gero argazkiak, eta irudigileak, eta hori izango da zorion, zenburua izango du horrek. Da, horrekin bukatzen da liburua, eze hoxe. Ja. Erosiko genuke, eta etorkizun hori. Bai. Sortzeko eszenarioaren inguruan aritu gara, baina eszenario hori bermatzeko keska, aipatu duzuen keska nagusienetako bat, naiz eta ez den esplizituki esan, nondik ateratzen dugu sortzeko dirua. Aipatu dituzue bekak, aipatu dituzue epeak, aipatu dituzuen lanak, Euskal Herrian zehar emandako bueltak, idazteko, musika egiteko, zinea egiteko, non dago dirua, nork ematen dizue dirua, ze baldintzetan, plazak ematen aldu dirurik? Neuk dirua taratzen dute lanitzen, neri inork ez naue dirurik emoten. Bueno, oin nabilde festival bat montaten, antolatzen, anistazioen eta inklusioari buruzkoa, eta hortzen bai diru askatu behar dut, ez? Baina normalian, neuk beti dekotena negatik da, osea, nire biharrankatik da. Nire gurasoak ez dekote dirurik, inmigranteak dira, eta neuk bez, baina neu juten lan eitzen ametik, bai,
Ero nondik ataratzen dut. Bai. Nire kasuan, kantak itzeko neuk egiten dut dana, Zu ekoizten finantzatzen dut duzu dana. ez dekote zigilurik, ez managerrarik, ez izebez. Horregatik estresa eta holan. Ez dana eta sarduratun bizara. Eta Dana. diru laguntzetan parte hartzen duzu, edo diru laguntza beketan parte hartzen duzu? Ez, Ez. inoiz be. Musikan ez. Beste gauzetan, hori esan dudana, festival bat montatzen dozunean, erolako gauza, bai, diru publikoaz, instituzioetara juten zara, baina nire karrerian neukein dut dana beti. Gatzada, oso gatzada. Zuen kasuan? Ze hemen adibidez Euskal Herrian ez da horren beste estilatzen, ez inbertsore pribatuak izatea zinerako, edo... Barkatu? Hemen adibidez Euskal Herrian ez dagoela inbesteko iturarik inbertsore pribatuak izateko, ez, adibidez zinean, edo... Orain esparru konplexua da, Bai. ekoizpenarena, badaude finantzazio pribatu publiko handien horrelako merkatu berri bat sortu da gurean, badakizuen zentzio fiskalak, Bai. hasiko horren inguruan hitz egiten. Baina, bueno, guk hortikat gaude momentuz. Orduan, nola sortzen dugu edo nola ateratzen dugun dirua, nik niretzat denbora dirua da. Orduan, nik saiatu egin naiz batzuetan, nire proiektuak, badibidez errotatiba, egin genuen ia dirurik gabe. Bakarrik eskatu genuen nire kamerarekin, nire bikoteak soinu zera tramakuluekin, bion artean egin genuen pelikula, eta gero lortu genuen diru laguntza oso txiki batzuk, beste teknikari edo lantaldea ordaintzeko, haiek ordainduak izateko. Eta nire denbora niretzako hori ere dirua da, gustora egiten dituan gauzak egiteko. Baina gero proiektu handiagoak egiten duzunean eta behar duzunean lantalde handiago bat, jendea ordaindu behar da, zen jendea ogia erosi behar du, etxea ordaindu behar du, eta ulertu behar dugu, batzuetan euskaraz egiten dugun lan sortzen dugunean, pentsatzen dugu euskarazko lan guztiak, ez diak eta airetik edo horrela sortzen direla, eta sortzaileak ere airetik edan eta jan eta bizi egiten dutela, baina euskarazko sortzaileak ere jan egiten dute. Sorpresa. Eta orduan, hoiei ordaintzeko, zer egiten dugu, bideratzen dugu, eskaerak bideratzen ditugu, lan asko egiten dugu, lan administratiboa, isila, gogorra, ezerreko izta horretik, gure lantaldeak babesteko eta ordaindu ahal izateko. Eta hori egiten da, batzuetan fundazioak izaten dira, edo banakako pertsonak, edo instituzioek, edo, saiatzen gara handik eta mendik dirua lortzen, lan profesionala profesionalki ordaindu ahal izateko. Eta idazteko? Ni tailer hori dena, eskola, liburutegiak, kulturetxeak, horiek izan dira, azkenengo urte hauetan Eusko Jaurlaritzako beka horiek, eta jazta. Eta berriro horiek. Eta gero, egin behar dira planak, plan A, B, C, D, F, G. Ezke nahi dugu, zu zehaz mehaz zer nahi zu? Zergatutan, ez da jakiten zer nahi duten ere, edo, azkenean esaten dugu, baukazu dirurik, zema daukazu? Honekin egingo dugu, zein da zuen premia larriena, tailerrak eta egiten duanean, homek, ahoskoa, eta, egingo dugu, olakoa egingo dugu, bizaiotera, bale, ondo. Hori da noiz telefonoz, hitz egin, papela, horritxo batean, gaina egiten duenik, estarluza egiten dut, hortxe, zer, norentzat, helburuak, hau, hori egiten, ematen du, zuk egingo zu, baina hori egiten zara, hori, gero, ipuina jun zaizuia, gero baskalden behar da, erosketak egin behar dira. Gero beste taller batera zubaztekin nora. Ara, unzara. Gero, eta ikasiot, e-faktur erabiltzen ikasiot. Hori ere ikasi behar izan dugu. Hori liburuan badago, batek irakurri balu, gai izena txistia egiteko horrekin ere, baina mekauen dios asko esan da, Eta esatea, esan da, zu hor zauden hiri laguntzeko, eta lagundia zuen mesedez, da, nio kasuik ez, en fin. Hori, da gero, sortu, nun nengoen,
nun nengoen. Gero, sortzeko gainera, nik hola ulertzen dut, barrurutzein behar dut, nik, barrurutz. Eta, kanpoan nabilenean, tailerrak eta egiten egoten naiz, eta ondo dago, energia hori egotea, bestea, pipa, beste velocidade batean mugitzen zara. Gero, zure proiektura, bueltatzeko, kriston buelta eman behar duzu nunago, jetxin behar da, eta batzuta daukazu jeisteko bakarrik egun bat, domeka. Eta batzutan egoteko gogoare egoten da. Eta egoten hasten zarenean etortzen da, gero, nun zeunden leku hori. Baina ja, estalena dator da, barri beste taller bat egon behar da, gehi aurrekontua, gehi faktura, gehiari esan, hola, 3 hilabete oraindik. Ez diazu pagatu. Ezin, zan hori, ez hitzaizun iritsi faktura. Uste bidari nuela, baina ez dakipa, iritsi zitzaizun. Claro, asmatu gainera, modu honean esatea hori. Eta, claro, esaten badut gainean nekauta nago, ya está, ya retiro. Ez, nina nekauta, ez. Ziduzu zan nekauta zaberik ere, ez, da, rollo txarra sortzen du horrek. Orduan beti simpatika, beti ondo. Bai, eta nire ikusta egiten zaite. Orduan nahi hau eskutatzea nekautan nagoenean. Zer eskatuko zenuke? Zer eskatuko zenuke? Zer eskatuko zenukete? Bai, oraintxe bertan ukiko bagenu aukerarik, claro, imaginatzen dut galdetu behar nahi zuen, ea egoera guztionek generoak nola zeharkatzen duen, baina, bueno, galdetu alizet, baina genikoa da, ez? Hombre, generoa, hezkuntza, desikaste guztiak, gehi bidean egoten diren zaintzak, ere hitz potolo handia da, baina hor oraindik eskara sakonean hasi hor dagoen guztia. Orduan, hor beste gauza asko daude, ni oso posinago Andrasko naizelako. Baina, ez da erreza. Nire gurasuek ezakoatera etxeri zen, guardesak, etxea zaintzen zuten. Alokairurik ordaindu behar izateko. Horrek ja markatzen zaitu. Eta gero ni txikiena naiz eta ikasi egin nahi nuen. Zeukin beharko zu ba. Gu lagunduko izu, baina zeukin beharko zu ba. Eta holan. Orduan, hori hor dago beti. Eta horri esker ere kontra egiteak ere niri laguntzen dit. Rolloa sortzen dit batzutan kontra egiteak. Gustatzen zait kontra egiteak. Konturatu gara, apuntatu dut. Kontra egitea ez bada. Bizitzeko eta beharrezkoa daukaguna. Baina, diru laguntza guzti horietan, alde administratibora noa, batez ere. Claro, horrelako, esan dozue hasieran, ez? Horrelako inguruak sortzea edo eta idazleen artean, ez? Zuen artean sinergiak egotea edo, sororidadea edo, bata bestearen aurkezpenera joatea, zikera. Liburu ateratzen dozula, negar gure batean zaudenean edo, ez? Urduri irakurri dozuta, ez? Laguntza ematea horretan. Zare guzti hori bakoitzak eraikitzen du berean, eta bere lagunekin, denbora da, beharrezkoa. Bai. Eta hori apurka, nik esate baterako ni baino gazteagoak ikusten zaituztet hortan ja. Eta guk ere eukidugu, geure lagun zaretxoa, baina nik uste dut guk oraindik behar izan dugula geure gela propioa. Kakanazte guzti horren barruan. Eta orduan horren bila, ezin duen ukatzen laguna, baina laguna be, gure laguna adinkidea direnez, euren gela propio hori egiten ari ziren. Eta orduan, ez da izen erreza, eta bitartean bizitza juniten da. Bitartea ere dalako dana. Nik orain ikusten dut, urrengo belaunaldia, ni baino 20 urte gazteagoak, asko zer erresago batzen zaretela. Edo, bueno, emoten dago bintzat. Ezan leike. Emoten dago bintzat. Bai. Eta hori inberko litzateke. Baina hori egiteko ere, hori ere asmau behar dugu. Ja, klaro. Baina sare gehiago badago orain, nik esango nuke, ez? Emakume gehiago daudelako. Nik uste zaretu gehiago saretzen garela orain. Nik uste baietz. Orain dela urte batzuk baino, nik esango nuke baietz. Zakit, nik uste dut feminismoaren garaipen bat badala hori ere gurean, lanketa bat, hor egon diren emakume askoren indar bat bultzatu dutenak, energia kolektibo bat egon da horratzean,
sortarazi duela egoera bat, ezta? Ez gatoz inondik. Hau ez da sortu, ez atzetik askok ibili direlako bultzatzen lan egiten eta kontrara egiten, etengabe, ez? Nik da kontrat, ez? Jarriko kamiseta batean, nik da kontra. Baina hau ere galdu daiteke, hau ere galdu daiteke, diot. Hau mantendu behar da. Edo gauza gehiago lortu behar ditugu, baina gauzak da... Bai. Hau desagertu daiteke ere bai, eh? Bai. Beraz... Ba, ez da desagertuko, no pentsaten dut ez. Gero eta indartxoago. Ja ez dakizu. Izango dala, ja ez dakizu, ez? Alabak dekozuz. Norbaitek momenturen batean alde edo kontra egin nahi baldin badu eta galderaren bat bota, bakizue mikroa beti irekita, itxasok emango dizue, nahi baldin baduzue zehosera ipatu. Honetara joan aurretik, ari nintzaizuen kontu administratiboen inguruan, olakoetan, beti saiatzen garelako Lentzerori edo Mari Domingiri eskutitza bidaltzen. Utopikoki, garaitu halko bagenu, etorkizunean pentsatzen hasita, guk bizi dugun errealidadea. Baina gure ondorengoentzat zer nahiko genuke. Beraiek sortu alizateko, zuek bizi izan dituzuen egoera guzti hauei aurre egiteko, ze eszenario beharko lukete? Nola lan egin, nondik atera diru hori edo ongizate hori, zaintza sare hori nola antolatu daiteke, zer behar daukazu, zein izango litzateke eszenario idealena? Lehenko eta behi, barne indarra handia behar dela. Zindarra oin mundu guztia muskuluekin lotzen dau. Baina barne indarra derrigorra da. Eta gero ikusten dut danok, zaretzea importantea dela, baina uste dut hasi behar dugula, nibentze presnago, adin desberdinen arteko enkontruak egiten. Ze eskarmentua jun egiten da, ez da inok, eskarmentua eta adina eta esperientzia, keba. Armairuan gordetzeko klitxe bat da eskarmentuaren, eta nik ez dut hori nahi. Bakit gara diferentia diela, baina azkenean barneindar hori bardin da, oindala 200 urte, edo orain, edo gero. Nola erabili hori, nola sinestu, ez zaurengan, baizik eta zaure almenetan, almen hortan. Hor, nik uste dut, hortik pixkat eta zaretzea horizontalki eta goitik ere, bera ere bai, adina kontuan hartuta. Transmisioa? Transmisioa edo transmisioa leku? Bai, transmisioa ia kastauta dago, Hitza kastauta dago, esketan ara, hitz guztiak kastau itzen dira, hainbeste erabiltzen da. Transmisioa baino gehiago da elkartopaketa. Ni lan ingo nuke. Ni baino 20 urte gazteagoekin momentu honetan. Bate jaten eman ezala mesedez. Bitartean. Nik hori, gustora ingo nuke. Oso gustora. Adibidez. Zer eskatuko zenukete zuek? Nik eskatuko nuke nik izan ditudan aukera batzuk ondorengoak ere izatea. Eta nire aukerak izan dira, nire inguruan izan ditudan emakume askok eman didaten indarra, laguntza eta sarea. Eta hoiei esker ninaz nazena, amatik hasita, aizpetatik hasita, lagunak, nire lanean, hori izatea, sare hori oraindik izatea, ezta. Eta bestalde bizitzea, bizitzak emango dizu, bizitzeak gauza honak eta txarrak ere ematen du. Lehen aipatzen zenuen, ezta, abesti bat sortzeko, krisi egoera bat edo pelikula bat erateko, edo gustatzen ez zaizun zerbaiten inguruan sortzeko, idazteko, filmatzeko, ez dakit, ez. Eta nik uste dut batzuetan gitxi baloratzen ditugula bizipenak, bizitzea, pairamena edo ez dugu, ez dakit. Eta ez dut orain esaten, pairatzen egon bergarenik, rimbo izan bergarela denbora guztian, ez? Bai, diot, bizitzak daukan energi guzti hori harrapatzen jakitea, norbaitek erakustea, aizuek, ez egon desliza egiten, etengabe. Deslizan ere inspirazioa dago, diot. Instagram bera zertzen garenean, inspiratu gaitezke dozein gauza egiteko, ez diot ez, dana da baliogarri niretzako. Baina batzuetan hipnotizatuta edo mantra batean sartzen gara hor, eta batean 3 ordu pasa dira.
eta inguruan bizitza daukagu. Eta bizitza hori bizitzen gu geuk ahaztu egiten dugu, ezta? Nik uste dute hori eskatzen dudala, ez? Sare hori, emakumeen sare hori, indar hori eukitea ondoan, eta bizitzari zuko ateratzea. Nik ez dakite, nik beti diferentia nahi zenez, beti borrokatu behar izan dut nire tokiza topatzeko, ez? Eta zailtasunak izan dodaz. Orduan da musikiagaz, bai, gertaten ari diate, da ez daue tokirik diferentia diren gauzentzako, ez? Da neuke hori guztako jatan ikustia, errestatzia jentiari bidia, ez? Ezberdina zarenean bizitza askoz gogorragoa da. Da normalian eszenatoki batzuetara edo toki batzuetara llegateko pairatu behar izan dozune zailtasunak eta holan beti demostratzen, beti bikoitza emoten da hori gustako jatane bestei hori ez gertatzia. Eta gero hori lekuak. Nik aldarrikatzen dut auzo bakoitzak leku txiki bat eukitzea, foko batekin eta mikro batekin. Dana ez da ilunbe, edo Salmames. Plazak, horretara llegatu behar genuen. Norbait animatu da, ideia honek. Zizan zara. Eta ez dokentzen, Bai. Ez dokentzen, Ze, karo, esaten baduzu gauza bat, gero, kontra zagoz, ez dela hori, ez, hori badao, baina auzo bakoitzean, herri bakoitzean, 30 lagun sartzeko mikro bat eta foko bat, pentsa eskatu dudan, Auzo bat. Hori ez dago. Eta hori benik eskatzen dut. Ze, handitasuna badaukagu, baina txikitasunean utz egiten dugu. Orduan, mobidu behar dugu, handien tamainan. Guten gara, zerbait egitera, sartzen gara, 100 laguneko areto batean da, eske ez da bete, eske gurea ez da 100 lagunentzako, gurea da 30 lagunentzako, eta hori ere bada. Hori da beste traba bat. Horrekin abila azte honetan ari, hori ez aldarrikatzen hasi. Galetu behar nezuenean plazak dauden. Plazak. Plazak egon badaude, edo ez? Lehenengo puntua. Ez que depende zertaz hitz egiten ari garela. Oso diferentia ari gara egiten. Bai. Musikaren esparru horretan. Ez badozu betetzen, ez zaituzte deitzen. Baina hori ez nahi plaza ez dagoenik? Ez, baina aretu handia da. Bai, baina aldatu da plazetan egoteko modua baita ere, ez? Esan nahi dut, zera sola digu, sola haute egiteak edo ez? Ez dut entzuten ondo, eske eko barkatu. dauen plan, Esan nahi duzun. Nago lan. Plaza betetzen ez baldin bada ere, zera sola du plaza ez betetzeak? Ez momentu jakin batzuetan. Kriston bajoia betzen da. Ez que da bajonazo, Kriston bajoia, gero hartu kotxia, eta amaiketan etxera. Psikologikoki ja... Orduan, zer egin dezakegu hor? Eta sarrerak saldu behar dira. Hori da. Jendeak ez dituelako ja diskak erosten. Hori da. Orduan, sarrerak sartu behar dira, kontzertuak zuzenean eman behar dira, pixka bat, ez? Ez que da nadan plan la pescadilla, ez? Eta ero, ohitura doaz aldatzen, ze urtebete aurretik jendeak kapaz da 60 euroko sarrera bat erosteko, eta nik 20 euroko liburu bat erosteko, ez garestia da. Tatxian dauen biharra. Eta hori entzun egiten dute oraindik, Hori egunero entzun behar dudan gauza bada. Eta kapaz da, jendea, 60 euroko ez bat, 2, 3, 4, kuadrilla osoa doazelako. Jo, nik 60 eurokin. A ber... 60 euro lehenengoak, Hori da, azkenengo hoxe pasau dalako, gertu dagozelako olako batzuk, ez da. Eta ez dukentzen ezer, ze bete izan, eta hori agertu zen, arrakastaren izenean, hori geratzen da gero jendearen burmuinean, arrakasta da handia betetzea. Da gero, biharamunean junzu, zeure pianotxua eta olerkitxuekin edo testutxuarekin, aretu handien txikienak, 120 eserleku dazka. Ara jun, eta karo, juten dira, 40, eta guretzako asko da, baina batek esaten zian, igual hasi behar dugu zaten dara batzeko. Esaten dietorri aurrera mesedez.
geratzen da jendea, eske utzi dago hori, baina beteta dagoena ere badago, eta gurean neurria hori da. Eta hori ere asmatu behar dugu, bestelan urrengo generazioak ere pentsatuko du arrakasta dela handia betetzea, eta saltzea sarrera guztiak. Eta guk askotan gainera debalde egiten dugu gainera, 10 euro, igual 11, 10 milioi pixka gehiago da, eta 15 milioi gitxi hau, dolako txorra da pentsatzen egoten gara. Eta beste batek ja, pra, aurretiaz urtebete. Nik ez da inunengo nahizen ere urtebete, barru, eta itxuan, pra, eta dena bete da, eta bigarren. Orduan batzutan izua ematen dit munduaren norabideak. Ni naiz garaiontakoa. Azken urteetakoa da batez ere, ez? Pandemiaz geroztik gehiago edo azken urteetako joera da. Bai, inda pandemiaz geroztik orkrak bat egon da, Bai, hori argi eta garbi daukat. Parametroak aldatu dira, horrek ez da laguntzen. Zena eskara hongo ba, kontra, dana da kontra. Dana, denbora guztian kontra. Denbora guztian, euskeraz bizarelako, sortzailea zarelako, Andrea zarelako, diru askorik estokazulako, heldua zarelako, autonomoa zarelako, eta gauza txikitsuak egin nahi dituzulako, ja 7. Vale, tío. Wow. Ez que da, holan, Claro. Holan da. Eta gaztea zari, baina, ez que 10 urte barru ja, beste kategoria bat erango zarete, ez que hau azkar doa. Ni barrutik zentzen ez, hau bezalako gaztea. Hori ez da sekula aldatzen. Ez da aldatzen, baina egia bat dago soziala, eta sozialak kokatzen zaitu, titin, orduan, klaro, kontra gehiago egin behar duzu zure barruarei jarraitzen egoteko. Eta garaiak, lehen ere ziren izango oso lirikoak, baina orain lirika, kontzeptu aldatu da. Eta kontuan hartuta, ganera, borrokatu egin behar da plaza. Zu bazoaz motxila horrekin, ez da? Motxila horretan sartu dituzu 7. Eta orain borrokatu plaza. Eta liluratu. Hori da. Zen ni nahi dut liluratzea. Lehenengo eta behin, nire burua, kaka honek enazan jan, eta gero lilurarazi, besteak parean duzuna. Sinisten dudalako, ni liluran, eta ilusioa sinisten dudalako. Baina, orain kaleak esaten dizu, nahizu? Egizu? Bai. Zuretzat ere nola aldatu dira plazak, Afrika? A ber, neuk ikusten dute promozionaten da benek jende batxoi bakarrik laguntzen dietelan planen plan. Honek betetzen dau, eta honeren plan favore guztizak eta dana. Eta gilan ez da oberena. Bakizu, normalian izaten da holan, izaten duzu. Eta honek betetzen dau, bale, ez dut ezer esango. Promozio handi bat dagoelako atzian. Da besteo geratzen gara horra atzian, promozio ibari, laguntza ibari, borrokatzen egunero plaza betetzeko. Da betetzen ez badozu, emoten dago ezarela izebez. Da artistikoki, da psikologikoki hori oso gatza da. Bakizu, en plan, etxera llegaten zarenean desaten duzu. Ez naz inor. Dekotelako ez dakiz zenbat followers, ero ez dakiz zenbat likes, ero olako gauza badeko, bakizu. Orduan, sortzeko momentuan batzutan nuk esaten dute, ez deko dogorik ez erreitzeko. Zer nuk ikusten dute, neuk pentsaten dut egiten doana ondo dauela, musikari ona dekodaz, letriak lana ondo dau, produzio aldetik ondo dana, baina zergatik ez dute zerreiten ari naz txarto, bakizu. Hor, berak esaten dagoena ez, adina, premenopausia, bestia, neuk ez deko tumerik ez nago eskonduta ez dakot, bueno, eskerrak bestelan ja gexau, baina autonomoa izan daia horrek ja gexei da. Orduan, da problemiak Afrikako familiza, hau bestia, diru askatzen, hau dana, neuk bebai problema asko deko daz. Da gero ganera ja, gehitzen dudaz, ez, problemei gexau. Festival bat ingot, venga, inklusiño ja, dere kontuak, ez? Errebindikatzen dere bizitza da sufridu behar izan doana. Baina, eske bestela? Osea, neuk ez badut egiten nork ingo dau, neuk ingot, venga, 3 egun, venga, sako, hau, ameti, bestea, ez deko zo dirurik esertarako bez, alokairua, hau, ez dakiz,
Kisto mobidea da egunero, Holanda, smile, bakizu, da ondo, supermaja egon bezala denbora guztizan, bestelan kebordek ez dakiz zer, bakizu, da horrek dana, nekatu itzen da, asko, asko. Da batxutan esaten zu, Zinean, jungo naz ezakin nora, nahi txiko, gau gorra, Bai. Oso gogorra, bakizu. Bai. Danok badakigu. Horri biltzera. Oso gogorra da. Zinearen kasuan, adibidez, zine komertziala ez baduldin baduzu egiten, euskaraz egiten baldin baduzu zinea, bai. Zer gehiago jarretu da genezake, edo era desberdinan, kontatzeko era desberdin bat bilatzen baldin baduzu zine egiten duzun unean, edo hor ze aukera daude gero zine edo areto komertzialetara jateko, guztietan Spiderman dau. Zu basoa ze kartelerara, eta banaketaren ikuspegitik, erakusketaren ikuspegitik, kartelera, zine areto guztietan pelikula berak aurkitzen dituzu. Eta dokumentala edo ez fikzioa egiten baldin baduzu, bizitza errealetik ateratako historia kontatzen baldin dituzu zure pelikuletan, horiek ez dute lekua. Ez dago publikorik. Publikoa ez dago, aretora eramateko aukerarik ematen ez duzulako. Ez gainera euskaraz egiten duzu. Eta zergaitik euskaraz, eta ez duzu egiten erdaraz, edanok ulertzen dugu erdaraz, ez? Ja, bai, ingeles ez, baina sortzen ari gara geure hizkuntzan ere, bai, ez da, zergatik ez, ez? Eta, hori komplikatzen du guztia, ez da? Bilatu behar dituzu aukerak, borrokatu plaza etengabe, eta gero nola bete, ez? Nola bete plaza horiek, ez da? Borroka horretan, lan horretan. Batzuetan zirrikituak daude, sistemak bere zirrikituak daude, badituzte bere zirrikituak, baina ez da horren erreza, zirrikituetatik sartzea. Baina, saiatu egiten gara beti. Saiatu egiten gara, eta saiatuko gara, ez dakit porrotxek esaten zuen, edo. Saiatu egin behar duzu beti, ez? Saiatu egin gara beti, ez? Eta nik uste dute ibilbide horretan gabiltzala, adibidez, zinema egintzaren ikuspegitik, bestelako zinema egintza bat sortzen egiten horretan gabiltzan askok, horretan jarretuko dugu. Ez dakit, igual inori ezaio interesako egiten duguna, ez da? Ze helduko da momentu bat, danok ikusi nahi dugula Spiderman. Spiderman dentzaten dut, Spiderman, esateagaitik, ez da? Eta zer egingo diogu, ez? Baina, saiatuko gara. Hor jarraitzen. Plaza horiek nolabait gureak ere egiten, ez da? Gureak badira, ez ditugu gureak egin behar, gureak badira. Hori da, gureak batzuk ez daukagu horren jabetzarik, dio, ez? Espropiatzen baditugu igual bai, baina igual egin beharko genuke. Zamamez ez da gurea izango sekula, nahiz eta ez, herriarena dela esaten duten. Baina ez dira, eta hori da arazoa, askok pribatuak dira, eta ez dago hori kontrolatzen duen legediarik, bai, euskaraz behartzea, azpitituluekin edo euskaraz ekoitzitako lanak jartzea zine karteldegian. Hori proposamen bat izan ziteken. Esate baterako, ez? Eta leku askotan egiten dute, bere pelikulekin, bere hizkuntzekin, bere sortzailekin, ezta? Orduan? Hori hor dago, olako gauza txikiak, eta gero ni kulturatik noa, jendeak esaten duzu, hezkuntzan lan egin duzu. Hezkuntzan nire beti kanpotik ibili naiz. Baina niretzat importantea da hezkuntzan ere eragitea. Ze behar dugu hezkuntza literario artistiko bat. Ze bestelan gure ume eta gazteek saretatik atorrena jaten dute. Eta dana dira, idolo batzu dira, eta irabazleak dira gainera. Da, guk egiten dugun guztia, oso jende gutxik daki. Euskal kulturan egiten dugun gauza guztia, eskoletan ez dago bermatuta, 0,1. Orduan, horrek ere niri kezka handia sortzen dit. Ze, ez da orain zertarakotan norentzat egiten duzun, baina gero baita ere,
ez dute apreziatzen, ez dute ulertzen, eta ulertzea eta apreziatzea batera doaz, ezagutzearekin doazelako. Eta goera oso bizarroak sortzen dira, adibidez, batez ere idazleak eta musikagileekin eskoletara zoaztenean, ez? Katalogo badago eta katalogo horretan aukeratzen duzu. Baina ematen du supermerkatu batean zaudela. Sortzaileak aukeratzen, zeinek emango dizun espektakulurik onena. Claro. Eta zein da espektakulua, ez? DBH bigarren mailakoak ez aspertzea, edo kulturgintzaren ondorengotza bat bilatzea, zertan ari gara? Eta gu gaina ordu betean, bat dana, behar dugu, transmisioa, berdintasuna, baloreak, sormena, umeak entretenitzea, umeak gaina, gaur inglesa galduko dugu. Hori urtea jundaut horri, eta gehiago, eta gehiago. Esan egiten da, euskal kurrikuluna eta gauza horiek, baina gauza horiek, enfine, Horretan ere kontra? Claro, ez eskrituzte zagutzen, bakarrik guazenean. Bueno, eta Durango kasokara doazenean. Baina, tortzen dira hola, me firmas. Baina, sinadura ez, me firmas. Ikasleen egun hortan, zoruen pare. Nik hori ez dut egin izaten dira, ni liburu egin dut. Metaforek egin jok ez da entenditzen. Zeharkako bideak erabiltzen ditu, arteak eraiten ditu, gezurak asmatzen ditu egiak esateko. Eta hori geudakiu bakarrik, hori hurrengoek, horrek ere keskatzen hau ni, Horretan pentsatzen, urte hauetan daramazuen ibilbide guztiarekin eta ikusi izan dituzuen plaza aldaketekin eta nola kulturgintzaren egoera nola aldatu da urte hauetan. Pentsatu dezakegu azken 20 urteetan. Okerrago edo hobeto dago, edo erronkak asko aldatu egin dira. Emakumeak gero eta saretuago, ez? Komentatu dugu. Sinergiak egiteko aukerak ere, hor daude. Hori bai. Bakoitzak gutxi gora bera, saiatzen zarete, zuen egiten, sailtasunekin, baina nola aldatu da kulturgintzaren egoera? Kulturgintza kartel dotoreagoak ateratzen dira orain. Kartel dotoreagoak? Bai, dotoreagoak ateratzen dira eta argazki zoragarriak. Baina gero euskararen kalitatea jetxi da, ulermena orduan horrekin nik uste dut laburtu dudala. Nik uste dut Euskal Herria ere ez dela munduaren gauza diferente bat, eta munduan gaur egun ikusgarritasunak irabazten du, eta guk ere, batzutan geuk ere hor klak egiten dugu. Ez da txarra ikusgarritasuna bere horretan, baina ezin da bakarrik horretan geratu. Eta barruan zulo handia daude. Eta niretzako zulorik handienetarikoa da euskara. Eta bigarrena da, berarekin lotuta dagoen erregistro murrizketa nabarmena gauzak kontatzeko orduan. Bakarrik sujetua aditza eta bestea hortxe bakarrik ulertzen da. Orduan, guari gara denbora guztian hizkuntzari buelta ematen handik, hemendik esan nahiak bestea, eta esaten dizuta argi hau idatzi, motxago, azkarrago gero, itzultzeko premia balego ere, itzulgarria izan dadin. Orduan, ez da harrapatzen. Hizkuntza jetxin da. Ez dut harrapatzen. Bai, ala da. Horretik esan donik lehen, goiti berakoen arteko sareak ere egin behar ditugula, bat, geure indarrak eta geure bizitzari zelan zuku atera eta hori da noi, erabilgarri. Iratza ipasten ari zan horrekin, ez? Horrekin. Pantaietako lotura hori eta, azken batean geroz eta gehiago kostatzen zaielako, abstrakziorako gaitasun horretan, kapazitatea ukitzea geroz eta sare edo esaldi edo perpaus konplexuagoak ulertzeko, lotzeko, esate baterako literatur obra bat, abesti batekin edo poema batekin edo ez dakit. Hausnartzeko. Orokorrean. Eta gero, gezur batean bizi garela iruditzen zait, ze, hezkuntzara begiratuta eta kanpotik begiratuta,
iritzi propioa. Osea, hasta esan ezan. Kategoria guztiak demokratikoki osasungarriak eta aurrerakoia direnak jarrita daude legean. Baina gero, tailerrak ematen jarraitzen duelako oraindik. Umeek eredua eskatzen dizute. Zer eskatzen dizutela? Eredua. Eredua. Nola egin behar da. Bai. Etengabea akotatu Denbora eta... guztian nola egin behar da. Bai. Sortzen ari gara, nahizuen moduan, ondo dago hau, hola dago, izenburua jarri behar da, gorrizala urdinez. Ez bakarrik aurrak, nagusiek ere eskatzen dute eredua. Behar dute eredua kopia egiteko. Bere kopia egiteko, ez da? Eta komplikatu dena da gestalt egitea, kokatzen artean, ez da? Sortzea ideia berez, zerbait berria egitea kopiatik aparte. Eta nik sarritan, eskoletan eta horrela egiten dudana da ez dieten baten eredurik ez, ze irakasle txarra naizen, ez da. Baina eredurik ez duten baten eta orduan saiatzen naiz, hortik abiatuta, zer egingo zenukezu, nola egingo zenuke hau, ez da. Eta gero, ikusiko dugu ze ereduak egon daitezken hortik, ez da? Baina lehenengo saia zaitez, zeurea bilatzen, zeurea sortzen, ez? Arielik esan. Gero, hori da, iritzi propio horatak zara helduko zara ba. Hori ere entrenatu egin behar da. Albokoaz esan duenik, berak esan duena. Ez, baina zure iritzia. Ja, maigainean utzi duzue meloi potente bat, eta ia esan, zain nintzen, ea noiz aterako zen, edo aterako bazen kalitate hitza. Atera da, kostatu zigurratu bat, baina mai gainean daukagu, kalitatea eta arrakasta parez pare. Ez zaituzte jarriko ataka zailean, baina zuentzat, zer izan beharko luke lan batek, edo ze da kalitatezko zeo zer. Gaur egun kalitatea nola kotatu dezakegu? Egiazkotasun zati handi bat eduki behar du, nahiz eta egia zatituta egon, ezta? Baina benetakotasun zati handi bat eduki behar du. Uste dut hori bardin dela hizkuntza diferente badagonean ere hori jaso egiten da. Baina entrenauta egon behar duzu, hori jasotzeko prest egon behar duzu. Ulertu alizateko. Claro, edo zure barruari utzi sartzen. Ze batzutan ez da ulertzea da, sentitzea. Konektatzea. Konektatzea, ez duzu, ez dut piperik ulertu baina, barri doa ingo nuke. Horretarako egin behar duzuzuk ere egoera batean. Hortik ero betikuten naiz hezkuntza artistikora edo. Claro, probatu ere egin behar da, edo ataka hortan jarri behar da. Horrekin lotuko zenukete zuek ere? Inak ez dakit zer esango nuket. Zaila da. Askotan arrakasta eta kalitatea parez-pare jartzen ditugunean, eta bada asko kostatzen ari zaigun debatea oraintxe bertan kulturgintzan. Kalitate hitza... Ja, kalitatea. Oso zabala da, bai. Kalitatea zer da? Baina gero askotan definitzen dugu. Arropa bat, ondo trajea egiten dozunean, traje hori ondo moztuta egotea ondo josita, baina, klaro, gurera ez dakit. Gurera ekarritan nola neurtzen da hori, ez da? Parametro profesional minimo batzuk egon behar direla hor, argi eta garbi dago. Bai. Ez da? Jakin behar duzu idazten, eta jakin behar duzu kantatzen. Bai. Jakin behar duzu filmatzen, ez da? Baina bizortze zeiten badozu, niretzako zerbait ona danian esaten dut, honek kalidadia duko benetazkoa danian, ez? Baina igual ez da kalidade hitza, zerretzado kalidadean hasten dut ere beste gauza batzuekin, ez? Ez sortze prozesuarekin horren beste, ez da? Baina hortaz aparte niretzat importantena, zakit kalidade hitzarekin harremana daukan ala ez, edo erabiliko nuke, baina bada zure ahots propia bilatzea. Eta niretzat hori da klabea. Ahots propia bilatzen duzunean, benetazkoa da nian, ez? Bai, benetazkoa izatea. Bai. Amaitzen joan behar dugu, baina amaitu aurretik, hemen botatako ideia batzuk eta botako ditugu, baina galderarik baldin balego, isilune inkomodoa sortuko dut, hortxe daukagu bat. Geure. Eskerrik asko, hausartzeagatik.
Ez dakit galdera dan edo zerbait gehitzea. Askotan aipatu da hezkuntza hitza hor eta saretzea ere bai. Hezkuntzan dauden profesionalak eta ni hor ibili naiz. Ez gaude sorkuntzarako prestatuta. Beraz, zer erakutsi dezakegu. Norbera, irakaslea bera, pixka bat sortzailea ez bada, sortzen erakustea, Jolanda, milagruek edo, ez da zerbiko litiken. Esan nahi dut, denbora ere oso betea oso kargatua dago sorkuntza egiteko eskoletan. Ez dago inonia oso gutxitan idakidala, eszenario txikitxo bat eta mikrofono bat gelatan adibidez irakurketa egiteko. Nik esperimentatu dut hori, nor izaten jende aurrean ikasten dute, eta aparte, bakoitzak egiten duen bere testua beste guztiekin partizipatzen du, eta inork ez dauka eskubiderik esateko hori txarto dago. Ez bera egin du, berea da, eta hori ere sorkuntzako parte da. Baina holako esperimentuak oso gutxi egiten dira, horrek denbora asko ekartzen du. Eta gero sorkuntza eta urten dau. Ahoskotasuna lantzen da eskoletan? Ez da lantzen. Oso gutxi. Bertsolaritza ematen duten tokietan, eta hori konprobatuta dago, ahoskotasuna lantzen dutela. Ze denbora dago baita ere ondokoarekin hitz egiteko, eta inok ez du ez errezaten ez hitz egiteko, edo hor sortzeko denbora ematen da. Baina normalean umeak eserita daude. Denbora guztian idazten ez dago ahoskorik. Ahoskorik ez badago sorkuntza nun dago? Bale, idatzite be sorkuntza egon leike. Baina lehenengo hemen dago sorkuntza, ez da? Da gero pasatzen da papelera. Eskolak dauden moduan ez dut uste asko aldatuko dutenik gizartea. Ez dago, ahoskotasuna lantzen ez bada, niretzat ez dago aberastasunik euskeran bertan ere. Denbora behar da, apurtu behar da, ez dakit, probatu behar da, eta ez dago denborarik probatzeko. Irakasleok, gehiengoak, nik horregaitik esaten dut. Nik idazle jentea, bueno, zu badaukazu harremanak eskolarekin, edo bestela umeak liburutegiak eta antolatu diranien herrietan eta idazleak eskoletara joaten hasi diranean eta asko hobetu da, baina ez nahiko. Hori bera ez da egin kantariekin, hori bera ez da egin zinemarekin, hori eraman behar da. Ez kanpoan egin eta umeak ara joango dira. Nik uste dut eskolatik danez da konponduko, baina nik Afrika eroango nuke nire herriko eskolara. Eramango nuke eta eszenarioak txikiak izango dira, gure herriko gaztetxean egiten dira liburu aurkezpenak, egiten dira kantare, zema persona goten dira, 40 eta gubiok igual, gaztetxean, baina gustora egoten gara. Eta holako txikiak ere egin behar dira. Nik uste dut klabea eta nik hau bertsolaritzati dakit, emakumeak bertsolaritzan plazaratzeko klabea izan zen antolakuntza. Hausnarketa eta antolakuntza. Dagoena ez baiako guztetan, hori aldatzeko antolatu egin behar gara. Ez dago hueltarik. Eta begiratu momentu honetan, plazatan zenbat emakume dabilen, ze kalidade, ze noraino. Igual aurten Bizkaiko txapelketa finalean 5 eta 1 ikusiko ditugu. Baina hori, eta zuek bakarka lanean zabiltzate, saretzea niretzat oso importantea da, bertsolaritzan eginda, bere genero mogida dauka barruan, ia urteetan, eta horri esker egin dira. Da gero antolatzaileak. Antolatzaileak gehiengoak gizonezkoen eskuetan egon dira urteetan. Momentu honetan emakumeak ere sartu dira hor. Eta reibindikatu, egin. Eta
nik uste dut, eta eskolari begira, ni desde luego, ikuste dut landu behar diren gauza direla. Irakasle bat musika ematen flauta batekin eta hori bakarrik egiten dan zer baten. Ez korua promozionatzen dira, ez extraeskolarretan bai, gimnasia igual bai, futbola igual bai. Bueno, dantzak ere sartzen hasi dira, zerbait da. Antolatu behar dut hori eskatu behar zaio. Nori, Jaurlaritzari. Bai. Qué buena. Oso ona. Eskerrik asko. Badaukagu tartetxu bet, norbaitek beste zerbait esan nahi baldin badu. Hortxe. Inkomodatu egin behar da. Antxe. Eskerrik Eitu ondo. Kaixo. Kaixo. Zuek emakume sortzaileak izan da, eta zuen bidai artistikoa kontuan izan da. Ze proiektu daukazue eskuartean, abesti ipuin, luze metraio edara dalakoa izan da. Eta ala bada, proiekturen bat badaukazue hor zuen etorkizunean. Hitz egin dezakezue behar bada horiei buruz, apurtzu bat? Proiektuei buruz. Nik aste honetan, atzo atera nuen, atzo galdu zen, etxera, gazteentzako, novela bat esaten dut, gazteek ere lehitzeko moduko dela, helduek ere bai, irakur dezakete, Surtz. Izena dauka, da injustu, hoxe esaten du, dano gaudela Surtz, momentu honetan. Eta beste bat egin dut, azkenen 30 urte hauetan egindako tailer guztiekin eta egin dut, olako, hango apunteak eta jasotako esperientzia guztiekin, memoria berriak, entxegu grafiko bat idazketa sortzailearen alde. Eta hori ez da irakasleentzako, baina bitartekarientzako bai, eta baita bakarkakoentzat ere. Eta hori agertzen da, sormenaren inguruko hausnarketa bat dago, modu grafikoan eginda, kolorekin eta modu grafikoan, eta gero jokoak, ariketak eta idazteko gauzak. Horiek dira, oraintxe 10 egunetan atera dituenak. Eta proiektu berriak, oraindik, nik ez ditut horiek kontatzen. Nik egosi behar ditut lehengo. Esaterakoan indarra galtzen dute. Eta prozesua, esateko, forma emateko, zirriborroa egiteko prozesua oso goxoa da, eta hori sekretu goxoa da. Duke, datorren hastian ospatuko neu sortutako festivala, inklusio anistasun eta berdintasunari buruzko festivala, Pentagrama Fest deitzen da, datorren hastian, 9 izan hasita eta zapatura arte. Gero bai, beste proiektu batzutan egongo naz, podcast batian, FEM podcast, emakume sortzaileei buruzkoa izango dana, da zuetatik baten bat etorriko dala pentsaten dugu, ez da? Hortzen dau zuzendarisa, eta dana. Da beste podcast bat dekot, musikari buruzkoa, bai, da gero musikia, momentu ze aparkatu inot. Aparkoko pizkat, ze bihar dotolan inspirazioa eta ezaki zer da gauza askotan nagoenez, alde batera utxiko. Hori, da bizirik jarraitzea, hori da importantiena, nire proiekturik importantiena, bai. Bai, nire kasuan orain emakumeak eta zinemagintzaren inguruko liburu kolektibo bat argitaratuko dugu datorren urtean, uste dut, hala izango dela. Ikuspegi desberdinak, gerturapen desberdinak zinemagintzaren esparrura, emakume gazte ez ezagun pilo bat dago hortartean lan egiten, liburu horretan. Nik uste oso liburu ederra izango dela, eta eskertu behar diogu Nosferatu eta Euskadiko filmategiri hau egiteagaitik, gugan konfidantza izateagaitik, eta bestetik, datorren urtean, suposatzen da, errodaia daukagula, bide guztiak, deitzen da gure pelikula eta proiektu berria. Bide guztiak. Eta, Afrika zuretzako daukat proposamen bat. Ai, ze ondo. Dakit, animatuko zaren.
Eta, bueno, bi emakume protagonista dira, eta Euskal Herritik egiten duten bidaiaren inguko lekukotza egiten dugu. Emakume beste 20. mendearen hasieran egin zuten ibilbidea Euskal Herritik, Bigarren Errepublikaren bila joan zirela, eta guk ere bidai hori nolabait berre egingo dugu, erabaten edo besteen, ezta? Eta hori da gure urrengo proiektua. Pilo bat esan dut. Ze interesgarria. Egi, igual, gero koproduktoreak eta ziko dira marmarka, baina, bueno, hori da. Hori da geure lana, urte honetan egin behar dugun lana. Beno, sorte hon, eta eskerrik asko. Bai, gaztetxuak. Bueno, honen bestez amaitutzat emango dugu, baina ez baldin bada norbait gainean hitza egiten duena eta beharrezkoa daukana zerbait esatea. Listo. Jazta. Baina bai gustatuko litzaiguke amaitzeko behintzat hemen bota ditugun edo esan ditugun gauzetako batzuk bildu ahal izatea. Gogoratzen zareten esan dituzuen gauza guztiekin. Batez ere argi geratu zaigu errebeldeak izateko beharra. Edo errebeldeak egunero errebelde jaio egiten garela, ez? Edo esnatzen garela ja errebelde ez daukagu besterik. Atsedena ez dela erretiroa, leku guztietan egoteko beharrak ere gaixotu egiten gaitu dela, zaila dela. Non daude gure irakurleak, galdera hori ere atera da, nork betetzen ditu plazak, non daude. Utxik geratzen diren beste gauza batzuk artista izateagatik, edo sortzaile izateagatik, edo sormenera dedikatzeagatik aukeratu behar izate hori. Haur eta gazte literaturarekiko errebendikazioa ere egon da, arte guztietan, soul eta R&B kulturarekiko ere, kultura falta ere aipatu da. Dirua ere geratu zaigu hor, preokupazio gisa, baina bada batzutan asko kostatzen zaigun ibai batez. Bertan sartzea eta gauzak eskatzea. Baina eskatu ditugu, adibidez. Barne indarra handia egin behar dela eta oso polita izango litzatekela eta beharrezkoa belaunaldien arteko topaketak egitea. Saretzea eta saretze horrekin jarraitzea ere oso beharrezkoa dela, elkarrekin elikatzea. Eta jendeari bidea erraztu egin behar zaiola. Nolabait gure artean limurtze horrekin aurrera jarraitu behar dugula. Plaza bakoitzan edo oso bakoitzan eszenatoki bat beharrezkoa daukagula edo behintzat aulki bat eta mikrofono bat, akaso piano bat ere asko eskatzeaz baldin bada. Arrakasta handia dela plaza bat betetzea, baina plaza bat ez betetzeagatik ere ez duela esan nahi kalitatezko zerbait egin ez denik, hori ere importantea, nahiz eta etxera tristegoa zen. Neurriak ere hartua daitezkela eta legeren bat ere aldatu edo besteren bat proposatu, baina batez ere oso importantea dela kalitatearen aldeko borroka hortan gure ahots propioa bilatzea edo topatzea, gure egia topatzea, egia askotasun horren lekukotza ematea eta jendeari hortik konektatzen ustea. Eta amaitzeko, eta agian ez dakit importantea edo guztietan importanteena, hezkuntzaren beharra, hezkuntzan lan egiten duen jendearen lana, eta batez ere hezkuntzak zelan laguntzen digun ondoren gotza guzti horretan. Ulermena lantzen, ahoskotasuna lantzen, eta batez ere sortzaileak ez zaretela merkatua edo nola baita ezateko ezagit piezak hezkuntzan barna lagata utzi behar direnak. Eskerrik, bai. Eta horrekin lotuta, esan nengo ondo geratuko da. Venga. Hezkuntza ofizialetik kanpo sortu behar dugu kultur eskola. Hezkuntza ez ofiziala edo? Kulturatik. Eskola izan daiteke, baina kulturatik. Eta orduan klabeak aldatuko dira, eta beharrak ere bai. Hori hurrengo belaunaldientzako, zorain badaude, karrera berriak eta hori denak sortu, hori behar dugu. Hemen txegoaz proiektu berri batekin. Hezkuntza erreglaturako kultur eskola bat sortzearena. Adibidez. Eskerrik asko Iratxe Fresneda, Afrika Bibank eta Yolanda Arrieta. Eskerrik asko. Kafetxoa daukagu, ez? Publizidadea, kafetxoa daukagu eta kafetxoaren ondoren izango dugu unibertsala, ez? Urrengoa. Venga, itxaso.
Urrengo mailengurua. Dindandon, dindandon. Bueno, placer handi bat izan da, eskerrik asko, orduak pasako genituzke zuek entzuten, baina, bueno, orain Leirek esan duen bezala, atxeden alditxoa egingo dugu kanpoan, kafetxoa eta hortxe dauzkazue prest, danak zaudete gonbidatuta, eta hementxe elkartuko gara berriz, ordu laurden barru 25 gutxitan seiatuko gara bertan elkartzen, eta bigarren mailenguruari ekingo diogu, unibertsala ez, besteak, eta bertan Laura Penagos, Ana Goitia eta Bera Alonso izango ditugu, berriz ere Leirerekin aipatu dizu eta hasieran onena dela, eta uste dut demostratuta geratu dela, eta Yolanda, Afrika eta Iratxe eskerrik asko. Honegin. Eskerrik asko. Zauden bitarte
Ekingo diogu, Leire Palaziosek gidatuta, eskerreti zuen eskumatik hasita, Bera Alonso, Ana Goitia eta Laura Penagos, txalo bero bat beraientzako. Eskerrak ematea, badakizue amaieran tartetxo bat egongo da galderak egiteko, eta amaitu bezain pronto alde egingo dugu paseotxoan, barkuan, paseotxoan papikoteotxo bat egitera denok elkarrekin, bale? Asko gozatu, gero arte. Oraingo honetan, mahai inguruak izena dauka, unibertsala ez, bestea. Kaixo, besteak. Orain, ez talgabetuko dugu apurtxo batea zer den horren atzean, baina, bueno, hasieran komentatu dugun bezala, Wikipedia gurekin daukagunez gaur, nik ere atera dizuetzuei biografia labur-laburra, ea ondo dagoen, ez, eta bestela Marisari kontatuko diogu zerbait gehitu behar dugun edo ez. Ana Goitia, Lekeitio, 1981, kasetaria, komunikatzailea eta sortzailea. Anatxo Txik izenarekin blogean eta sare sozialetan egin zuen ibilbideagatik ezaguna, tiempos inmemoriales. Jesus, noiz dan be. Modaren eta irudi pertsonalaren inguruko edukiekin hasi zen, baina denborarekin diskurtso sakonagoa landu du, gizarteak gorputzari eta itxurari buruz esartzen dituen estereotipoak zalantzan jarrita. Umorea tresna nagusi bihurtu dut, horren adibide da bere katana bakarrizketa, bizitzako egoera arruntak eta presio sozialak barre eta hausnarketa artean uztartzen dituen. Komunikazioan eta ikusentzunezkoetan ibilbide zabala du, hedabideetan, blogetan eta sareetan egindako lanarekin batera. Hitzaldi eta tailerrak ere eskaini izan ditu. Gehituko genuke, zenbat programetan erredakzioan lan egin dozula, aurkezle lan egin dozula, eta bar, eta bar, eta bar. Guzti hori. Zema gauzain, jora. Guzti hori. Naiku da, 1981 erresistentzian. Hemen, nire alboan, Laura Penagos, Suezka, Kolombia, 1983, antzesle, sortzaile eta hezitzailea da gaur egun, Euskal Herrian bizi da, Bogotan antzerkian graduatu ondoren, euskaraz ikasi eta hainbat antzerki eta filmetan parte hartu du. Hala nola, Azken Erromantikoak, eta antes dio 2024an, eta bere lana euskararen sustapenean eta kulturaren zabalkundean erreferente bilakatu da, sormena eta konpromisoa uztartuz ikusleekin konektatzeko. Toma ja, ondo? Bai, ongi. Eta Bera Alonso daukagu beste aldean, Bera Alonso Fernández, Bilbo, 2000 bateko, klaro, zuia 2000an jaio zara. Hemen daramat pilota automatikoa 1900, ez, 2000atik aurrera ere jendea jaio eginda. Bai. Orduan. Hemen dago, Hemen dago, 24 urte ditu. Euskal aktore, modelo eta abeslaria da, eta euskal kulturaren eta ikusentzunezkoen esparruan nabarmendu da. Gaztetan hasi zen antzerkian, eta bere bilbidean hainbat antzerki eta film proiektutan parte hartu du. Hala nola, Soldado con Diablo, Decisiones, La tercera ley de Newton, eta Nahiak webserian. Orain badakigu beste zerbait prestatzen ari zarela, eta edertasun lehiaketaren bat, txapelketaren batean ere gaiendu egin zinela. Bai. Araxa da, bai. Modelatzen oso ondo dakizula baita ere. Bueno. Zenatoki batean egoten, zu ere. Bueno, lehenik eta behin, mai inguru hau esan dut hasieran, unibertsal ez. Unibertsala ez, bestea. Zer da unibertsala izatea? Ni neu ez naiz unibertsala. Inundik inora. Nola ulertzen dugu unibertsaltasuna? Unibertsaltasuna esango dugu dela, pizkat gizarteak ontzat ematen duen estereotipo guzti hori, ez? Hor sartzen den guztia, beraz ni ez naz. Zenaz pertsona, emakumean naz, azteko. Ertz guztietan nago lodia naz. Ja 53 urte ditut, eta hori ja gure gizartean ikusten da pertsona bat, ja, ez tozu ja inbeste balio, eta gehiago ni dedikatzen nazen horretara, ez? Por bat, dauzkat ertz asko. Beraz, ni unibertsala ez naz. Nik uste dut, zuepe lehen egon gara horretaz izketan, eta... Bai, nik esango nuke gaur egun sistema honetan unibertsala izatea da dirua, globalizazioa, boterea, jabetza pribatua, nola ez, hori gaur egun oso garrantzitsua da. Baina, zalantzarik gabe, ni naiz unibertsala, eta batzuetan pensatzen dut ez dudala, nahi. Zait interesatzen, ze aldi berean unibertsala izatea da kapitalismoren ideia hori zartzea, zartuta izatea, erdian nahi dut, egon nahi dut. Eta ez da
nire helburua, niri interesatzen zaidana da, batez ere nire ahotsa garatzea, eta sentitzen eta pentsatzen ditudan gauzak partekatzea jendearekin. Obiedade bada, baina zergatik. Kaka esplikatzen ari naiz. Ez, baina zergatik behar duzu ez izan unibertsala. Zergatik zer? Zergatik behar duzu unibertsala ez izan. Esan duzu zuretzat askoz interesgarriagoa dela unibertsala ez izatea. Ez, egia bilatzea edo... Agian ez da interesgarria unibertsala ez izatea, baina niri ez zait bater interesatzen. Unibertsala izatea. Ze unibertsala hitza nire ustez oso lotuta dago sistemarekin, oza, ez dakit nola saldu sistemarekin, eta ez zait interesatzen sistemaren konzeptua, kapitalismoren konzeptua. Orduan, nik zentrua bilatzen badut, edo unibertsaltasuna bilatzen badut, nola bait, jarraitzen ari nahi sistemaren aztarna, ez? Guztiz. Eta orduan ez zait interesatzen, ez dut nahi. Baina, bueno, gero hitz egingo dugu, baina bai dugu lehenengo ronda eta ikusiko dugu zergatik dan erosoa edo zergatik izan daiteken erosoa ertzetan egotea baita ere. Bera, zuretzat, unibertsaltasuna. Zer da unibertsala izatea? Hori da, abia puntua ez da. Lehenengon gara komentatzen, askotan, ez da bakarrik, nor dago ardatzetan? Ez dakit idea ulertzen. Saiatzen gara unibertsala izaten erdian egoteko, okupean egoteko, jendeak ulertu dezan, nire kasuan adibidez, emakume trans bat naizela, emakume bat naizela, hori berez, hori izatea, ez da statement bat, edo erdian egoteko motibo bat, ez da. Eta askotan saiatu naiz horregoten, eta beti pentsa izan dut horregotea zela egin behar zena, horregon behar naiz. Emakume bat naiz, jendeak ikusi behar du ni emakume bat naizela, eta horrek eramaten dit erdigunean egotera. Hori da, nik bizitzan izan dudan garai bat, orain beste garai baten nago. Eta nik ez dut, berak esan duen bezala, nik ez dut erdian egon nahi, nik ez dut fokoaren azpian egon nahi. Hori ez da nire, ni ez nahi zona etorri fokoaren azpian egoteko. Nik ez dut erdigunean egon nahi, unibertsaltasunean egon nahi. Garai batean egon zinen, eta egon zinen oso modu normatiboan, esan dezakegu, ez? Non eta, heldu zinen, garaitzera, beste emakume askok, garaitzen ez duten zerbait. Edertasunaren, ez dakit, nola esan, zenit hori, nola bait. Esaten ari zara, orain ez dozula horrela bizi, aldaketa gertatu da hor. Bizitzan gauza asko egin ditut, naiz eta adin asko ez izan, gauza asko egin ditut, baina bizitzan atzera joan algo banintz, zeo zer dago, aldatuko nuen zeo zer dago, eta da. Hori? Bai. Garai batean pentsatu izan dut hori emakumea izatea, eta horregaitik ere hemen gaude, emakumeok, emakumea izatea zela polita izatea. Zela emakume hegemoniko bat izatea, ez da? Emakume bat. Ularra, ulea, makillajea, eta hor egotea. Eta espazio hori okupatzea, nola bait. Baina eske denborarekin, ja, nagusitzen zarenean, eta adina pixka naiz eta 24 urte ditudan, helduagoa naiz. Eta antzera ematen duzu hori ez da bidea. Lehenik eta behin hori ez da emakume bat izatea. Hori, mai gainen jarri nahi dut, hori ez da emakume bat izatea. Eta gero, eske, hori ez da nik izan nahi dudan emakume mota. Emakume mota asko daude. Asko. Eta niretzat nahiko bortitza izan zen horregotea, gero, nik okupatu nuen espazioa bebai, erabatean, ez dakit, zentzu politikoa zuen, ez dakit, emakume trans batek plaza hori okupatzea, nola bait, ez dakit, publikoa unkitu mugitu zuen, garai hartan, baina nik ez nuke berriro egin, hori ez da nire bidea. Zuk nola bizi izan zenuen hori? Zuk nola bizi izan zenuen hori? Oso bortitza izan zen, Ze, emakumea zarenean gizartaren begirada daukazu. Emakume trans bat zarenean, daukazu gizartaren begiradea, eta gizartaren oniritzea jasotzeko beharra.
Eta hori, lehen komentatu da, emakumea izateko horregon behar zara, niretzat, nire barneko, nire burua balidatzeko zeo zer zen, hori, eta niretzat importantea zen momentu hartan, baina oso bortitza zen niretzat, oso bortitza. Eta hori, jendeak ez ditu beti, gure bideak ez dira beti linealak, ez dira beti... Zorionez. Claro, orduan jendeak akatsak egite ditut, eta niretzat hori akats bat izan zen. Bueno, baina igual akats hori egin behar da, gero orain helduzaren ideologia hausnarketa honetara heltzeko hori egin behar zenuen. Claro. Horrela ikasten dugu. Gainera, 24 urte dituzu, gaztea eta konturatu zara, nire ustez oso gazte zen nik, ojala nik zure adinarekin jakin izan manu, zu orain egiten hausnartu duzun eta daukasun hori, ojala nik izan manu, zen orain 43 urtekin konturatu naiz gauza askorekin. Baina urte gutxitan askorekin eta orain hazinez konturatzen beste askorekin ere. Adibidez? Lehen egon gara hitz egiten ez. Emakumeak adibidez adin batetik aurrera desagertuta gaude edabide guztietan, ez gaude inun. Ni orain bizitzako etapa berri bat hasten ari naiz perimenopausia horretan nabil eta oso galduta nago. Baina guztiz galduta nago, ez dakigu zer dan, inork ez digu horri buruz hitz egin, ez? Hori falta gara emakumeok ikustea leku guztietan adimatetik aurrera, bai, ematen du ja adimatetik aurrera ez gara existitzen, eta orduan adimatetik aurrera ditugun etapa berri horiek eta ez dakigu ezer, aurrekoan esan dien saltu nintzen lanera eteben eta ze modu sana harrerakoek eta gaizki nago. Ni holakoa naiz, ez? Nik dana, eta ez nago ondo. Ez nago ondo, ez dakiz egertatzen jaten, hormonakin nabil gora, eta bera, ez nago bape ondo, ez dakiz zer daukaten, eta ez daukat inor alnabenik eta beraiek izan ziaten, bienvenida al klub. Ongi etorri gure klubera, gu ere horrela gaude, menopausiaren horretan da, karo, konturatu naiz, ezen naiz liburuak erosten, irakurtzen tal, oso galduta gaude, baina nola ez daukat nik informazio hori ez? Egunero irakurtzen dut prentza, egunero ikusten dut, naiz emakume bat ikusten dute informatzen naizena, nola ez dakit hori, ez daukagulako, ez dagoelako hor, ez? Hori da, azkenean nik konturatu naizena, adin batekin, gaina, ja ez zait inporta jendeak, ze lehen esan duguna, beti nahizen dugu erdigune horretan egon ez da, unibertsalak izan, borrokatzen egonaz bizitza osoa, unibertsala izateko. Nik uste, eta gaur egun be bai, ze beti, Eipiniko eta adibederik errezena, seguramente hemen denok daukaguna, argala nahi dut izan, argaldu inbernaz. Eta ikirole egin behar dut, ze bizitza osoan esan didaten ni izan behar nazela modu batekoa. 80. hamarkadan nerabeak izan ginenok oso gogorra izan zen, ze gorputz perfektua saltzen ziguten, eta orduan ni beti emakume handi jeixanaz. Bueno, baina gorputz perfektua beti saldu izan digute, baina gorputz perfektu hori izan, zelan esaten zioten, heroin txik? Bai. Ez, edo ziren, zakit gogoratuzko zareten estetika horrekin, baina zan, Kate Moss eta buena, ez, skinny jeans. Hori da. Eta zan, bueno, nik ipurdi bat daukat non baiten zartzeko. Amezkeria bat da, ez da existitzen, esan nahi dut, oso subjetiua da. Bai, era bat. Osea da, beti bezala ez, baina hori da, sistemak nahi duena. Imposatzen duena. Imposatzen gaituena. Eta gu hor sartu behar gara, beti hori nahi nuen esan, azkenean da, nik sartu behar nintzen estandar batzutan, nire gorputza esan azartzen. Ni haundia izan az beti. Eta orduan, haundia nintzenetik, inoiz ezin izan dut nire lagunak erabiltzen duten fraka, baina orain ikusten ditut argazkiak eta esaten du, baina ez nintzen ez da lodia ere, baina argaldu eraiten zidaten, ze sartu behar nintzen estandar horretan. Eta hainbeste dieta eta hainbeste argaltzearenak zerrekarri nau lodiago izatea. Osa, no tortolar arte nao. Ni argaldu nahian eta sartu behar horretan, ba ez, bai heldu naiz momentu atera. Esango dut ere, hemen aurreko mai inguruan, markatu galdetuko ditu zure unibertsaltasunaren inguruan ere, baina aurreko mai inguruan kalitatea hitza esan bezala, honetan san anak tortolar arte dagoela esatea. Bale, hau zan erronka. Atera da, jazta, kendu dugu gainetik, Laura, barkatu. Zuri unibertsaltasunak non ez dutzen zaitu? Zein da erronka zuretzat hor? Leku guztietan ez dutzen nau, esango nuke, batzuetan itota sentitzen naiz, oso gaizki, oso gogorra da bakarrik sortzea,
dirua, ez dut sortzeko, berez, ez? Baina ez da bakarrik dirua ez sortzeko, baizik eta bizitzeko, ze ni bizirautzen ari naiz, beti. Eta hori sortzaile gisa, hori oso gogorra da. Lehen aipatu dudan bezala, nire familian, Kolonbian bizi da, nire aizama, orduan, bueno, orain sortzen ari naiz zare emozional bat, behintzat sentitzeko familia dudala, ez como gutxien, oza, como, bueno, behintzat hori nire esku dago, ez? Baina, eta batzuetan oso errudun sentitzen naiz. Zerekin? Ze zure galderaekin lotuta, errudun sentitzen naiz nahikoa, ez izateagatik. Ze hau da beste gezur bada sistema, orduan, naiz, klaro, gaizki egiten ari naiz, naiz nahikoa, ez dut ongi egiten, orduan, klaro, nazmenduak, erraldoiak ditut. Baina, zorionez, aldi beran pentsatzen dut ez, ernei bili behar dut. Hau da, zaborra. Hau da, sistemaren zaborra, eta hau da, emakumeok ditugun zaborra, agian, lasai, ez dakit nola esan, ez? Izateko, bizitzeko. Ez, ni erruna nahi, ni gaizki egiten nahi naiz. Ez da, sistema ez da, ez, nire esku dago, ez? Antzure autua eta egitekoa aktiboa da eta kontzientea sistemaren indar guztia ez da zure gainerori, ez? Nola? Egiten ari zarela erresistentzia indarra, baita ere, ez? Unibertsala ez izateko eta gauza bat erori nahi ez duzun gauza horietan ez erortzeko. Era berean hizkuntzarekiko autua ere egin duzu. Kontzientea eta aktiboa, euskara ikastea erabaki zenuen, baita ere. Bai, beti maiz esaten dut euskara ikasteak lurra eman dit, hemen Euskal Herrian, behintzat, dezerria hainbortitza sentitzeko. Bai? Bai, oso ondo geratu zaizu. Bai. Enekien ongi. Bai. Enekien ongi esan dudan ala ez, baina bai, beti maiz esaten dut, eta nik euskara maite dut, eta gian hori, aipatuko dudan agian oso gogorra da, baina euskarak bizitza salbatu nau. Bai, Zelako lana, hizkuntza bat ikastea, zelako lana. Nola? Hizkuntza bat ikastea, lana handia dela, eta era berean, mundu bizio berri bat ematen dizula, kosmobizio berri bat. Claro, eta nire burua entzuten dudanean, pentsatzen dut, bai, Laura benetan. Hori esatea, gehiegi da. Agian exageratu, agian, baina bai nire kasuan, bai. 10 urte egon naiz antzerkia izan gabe, nire ama hizkuntza gaztelania da, eta hasi nintzen, justo, euskara, hasi nintzenean hitz egiten. Orduan nola ez maitatu, mesedez, nola ez maitatu, nola ez maitatu eta landatu eta sustatu. Ezin dut, maite dut. Wow. Claro, orain jarraitu. Wow. Beste, horrekin lotuta eta jarraituko dugu, baina beste kuriosidade bat, Laura. Argi dago, unibertsalizan eta izatearen kontuak gorputza zeharkatzen duela, ez? Eta hemen, ezerita zaudeten hirurok, gorputz desberdin badaukazue, intersekzio desberdinak dituzue, bata bestearekiko, baina zuk oso modu kontzientean ikusi dozu, zer dan hizkuntza batean mugitzea eta beste hizkuntza batean mugitzea. Ze desberdintasun dago ertz baten edo bestean egotea, hizkuntza bat erabilita edo beste. Hau da, zuk euskaraz egiten dozunean
nola begiratzen zaitu munduak, eta gaztelaniaz egiten duzunean nola ikusten zaitu munduak. Hemen, Euskal Herrian. Beitu, netzat oso luzea izango da erantzuna. Ze kolonialismoa niretzat, prozesu kolonialista, edo prozesu kolonialistak jarraitzen du. Eta gai hori asko interesatzen zait, ze ni neu bizi izan naiz nola bait. Nik enuen aukerarik gure hizkuntza ikasteko. Orduan, zentzu modu batean edo bestean, Euskal Herrira iritzi nintzenean edo etorri nintzenean, berreskuratu nuen hizkuntza hori. Ez como, bale, euskara ez da nire hizkuntza. Baina, aukera izan dut ikasteko Kolonbian, enuen aukerarik ikasteko. Orduan, hemen berreskuratuko dut arbazoen lekukoa. Ze, konbentzituta dago, bai, Kolonbiak gure arbazoek eta hemengo arbazoek lotura handia dutela. Nire ustez. Bai. Orduan, hemen euskara hitz egitea ez da bat ere erraza, ez? Eta zentzu horretan emakume migratua naiz, ez? Nien naiz migratzaile, hori beti aldarrikatzen dut nik, nien naiz migratzailea. Migratu egin nuen aspaldi. Bai. Oso ondo. Bai. Baina, emakume izatea, migratzaile izatea, euskaldun izatea, ez da bat ere erresa. Ez da bat ere erresa ematen du, aiet, ez como, bueno, zu ja euskalduna zara, eta orduan ja ez da. Ez. Ze, Euskal Herrian, Euskal Herria bizi da beste prozesu kolonialista, ez? Nola ez? Eta niretzat garrantzitsua da hemen gehitzea. Baina, bueno, ez dakit hori den zure galdera. Baina batzutan baina ere, batzutan galdera botatzen da eta erantzuna ere interesgarriagoa da. Bai. Eta batzuetan polita da, hemen beti gertatzen zaidana, ez como, ai Laura, ze ongi, ez? Euskalduna zara eta lortu duzu. Eta ni pentsatzen dut, eta hemengoek lortzen dute, ze oso folkloriko eta oso polita ezatea, euskalduna zara eta kolombiarra, ze ongi. Eta pentsatzen dut, bai, baina hori da folklor, da kompromisoa, da jarrera politikoa, orduan. Hori da. Orduan, bai ikusten da parte hori, ez dakit nola esan orain ez zait ateratzen ez gaztelaniaz ez euskaraz, baina... Bota. Ez zait ateratzen... Ez zait ateratzen hitza, ez gaztelaniaz euskaraz. Pues modu hori, bai, ez gaztelaniaz ez da ere begirada hori kondescendientea, ez? Begirada kondescendientea, ze ongi, euskalduna zara, bai. Bai, hori da apur bat gertatzen dena, baino jantzian jarri argazki bat, da, Jose Ausartazaren, maja, que pasada! Baina zuri ez, neuri esaten dabe, zeba, claro, ze Ausarta, ez que, claro, siendo gorda, zelan jarri dozu argazki hori, eskata hori, ez? Osea, zelan jarri dozu Ausarta. Era bat. Hori ez, apur bat da. Bai, kontubera da. Azkenean, que pasada, a ver, datzegatik ez du jarriko, ez? Claro, eta horregatik lehen aipatu behar dudana da loditasunari buruz zaloka egiten dugu, baina barruko diskursoa da argala egon nahi du. Hombre, Dano, orduan, koherentzia pixka bat izan behar dugu ere, bai, guk emakumeok. Ez como aiana, ze ongi, pues kontuera da, ez? Baina ni bazpada, dieta egingo dut. Bai, da gero crossfitera noa, por si acaso, eta... Hori da. Bueno, baina hori da, 35 urtetatik aurrera indarra landu behar delako. Osasuna da. Orduan, nor geratzen da, nola esango genuke, nor geratzen da bazterrean eta zergatik? Zer da zentroan ez dagoena? Nor geratzen da bazterrean? Zer da zentroan ez dagoena? Zer ez dago zentroan? Edo zer dago zentroan? Ez que realitate pilo bat daude. Ez que zentroan. Ez que realitate pilo bat daude. Pilo bat.
zer dago zentroan? Zer dago zentroan? Claro, zer dago zentroan? Zentroan dago cis heteronorma, hori dago zentroan. Hori da. Hori da zentroan dagoena. Bai. Gizonezko, cis, hetero... Norma hori, eta bakoitzak bere eraran, Hemen guztiok pairatzen dugu. Baina cis heteronormak markatzen du, non dagoen ardatza, non dagoen erdi puntua. Hori cis heteronormak markatzen du. Eta hortik kanpoan dagoena, beste guztiak gara. Hor kanpo bizizaretenez, zer ematen dizue egunerokotasunean normatik kanpo egotea? Unibertsal ez izateak ze alde hon dauka? Ze alde hona daukan? Alde hona. Askatasuna. Alde ez beti. Ze askatasun horretatik abiatzen hazen bakoitzean zerbait entzun behar dut, edo, baina jau itxutan agolez, barden jat, ez? Baina askatasuna ja, onartu dudanez, ertzean nagola gustatzen zaidala hor nahi dutela egon, egia da, orduan askatasuna sentitzen du, nahi dutena jartzeko, nahi dutena ipintzeko, nahi duten moduan sentitzeko, eta nahi duten guztia nahi dudan bezala esateko, ez? Nik humorea egiten dut hona adibidez. Humorea, hegemonikoa da, bai, dano dauko humorea, humoreak ertzak ditu. Noski. Nik nire humorea ertz horietara eramaten dut. Eta ertz horietara eramaten dutenean askatasun oso sentitzenaz, nahi duten moduan esateko. Nik nire bakarrizketetan oso gordina naz. Hitz egiten dut, zango dugu, unibertsala ez da modu baten, ez? Asko ikusita, emakume bat etorri zaten lekitxon. Ez neban, espero ganera berak hori izatea, baina, zemat hostia eta puta esan dozuz danik. Claro, da segaitik ez dut. Hori, asko guztatzate, baina hori kendu goneban. Hori kentzen badozu, ja ez da katana eta ja ez nazni. Emakume hori zeskatzen jakube bai, unibertsaltasun horretan, finak izan behar barela. Gizonezko batek, esan eutzan, bakarrizket hori gizonezko batek hola nein baeban ezer esan gautzazu, jode, patxi, zemat hostia eta zemat izan dozu, ez. Ez da? Esan nazu emakumean azelako. Ez? Hori da, nik humorea be ertzetara eramaten dut. Kontaten doraz, ez dana, batzutan eitzen dut humore hegemonikoa, gustatzen zen, bai, ni bebarre egiten dut betiko kuñadismo batzukin. Baina, ertzetara eramaten dut. Zertzuk gai ateraten ditut. Etxarren egin nuen bakarrizketa behin eta gizonezko bat azarra junzela zeuztan beren alabiak. Oso feminista zalako nire bakarrizketa. Esan ebalako, emakumi hori titila jausten jakuzela, baina gizonezkoape arrautzak urtiakin gravitatearen legea lurra ikutzen da, bela. Eta arrautza handi asko dauzela. Ez? Pizkat hori kontatzen da, ze kontatzen dut, gordintasun guztiakin da egi guztiakin kontatzen dut, eta humorea pizkat bai egiten dut humorea hegemonikoa, baina ertzetara eraman da. Da ertzetara ematen dozunean orduan, pizten dozu jendearen gantzeo, esan eban, zure haitxa azarratu egin da, ze ondo, lortu egin dut nahi nebana. Ze egiak esaten direnean, molestia itxen diraz, ze egizak diraz. Irautzaileak dira. Hori da, orduan, ni ertze horietan orain askatasuna sentitzen dut eta nahi duten moduan esaten dut, eta ez jakonari gustaten, atea beti dauka hor, ez? Hori da, gauza ona nik ateraten dutena, zuk esan duzuna. Nik ez dut argi egia zan, eta beldurra ematen dit erromantizatzeak, ez? Agian, askatasuna, askatasuna hitza ere bai, baina, agian, orain ni sortzen ari naiz proiektu bat, ez? Eta agian zentzu horretan interesgarria da niretzat sortzea. Nire ahotsa entzuteko. Eta nire eta gure kakotxartean zen nien naiz bozera maile, mesedez, enaiz. Agian gure historia kontatzeko, nire historia kontatzeko. Eta, klaro, nik beti izaten dut kontu bera, baina niri ez didate deitzen lan egiteko antzesle gisa. Eta lehen oso gaizki pasatzen nuen, ez didate deitzen lan egiteko. Orain ez zait batera inporta. Hore pasatzen dut, hobeki nire historiak, eta nik pentsatzen ditudan gauza, sortu alditut. Eta hori da, garrantzitsua. Baina ez da nahikoa niretzat.
Ez da nikoa, baztertuta izatea oso gogorra da, oso nekagarria da, batzuetan apurtuta, sentitzen naiz, frustratuta, bai porrota handia sentitzen dut. Orduan, bueno, ez dakit, ez da bat ere erraxa. Nola da emozionalki behar den babesa? Nola? Emozionalki behar den babesa, hor egoteko. Hau da, zuek lan handia egin behar duzue, ez? Erresistentzia guzti horretan hor egon ari izateko? Egunero lasaitasun batekin eszenatoki batera igual izateko? Nahi duzuen horretan lan egiteko? Nitzako bai. Zaintza behar da? Asko gainera, eta emozionalki, ez da nahi esan nik hemen oin ikusten azoko oso enpadoratuta bezala, ez da? Baina nik egunak daukaraz, hor daukat bikotea, eta esan gotzu, lur jota egoten azela. Ze, kantzaitzen zara egun guztia borrokatzen eta benga, eta gaur bebaita egun guztiak ez dira berdinak. Eta onganera nahon moduan hormonak ingora eta bera, imagina, zelan egotena zen. Ez, egitea da, eta egun batzuk dauz, bezin dozuna, eta nik egun horretan ja ikasi dut bebai esaten, benga, negarrengot, kontaengot ganera txarto nolazik, hori bada beste gauza hegemonikoan. Zelan zauz, ondo, ez na ondo, eta esan, eta solta dana, eta bihar beste egun bat izango da ikasi dut, baina egunero da, borroka hori, naiz eta oso onartut eukidana, eguneroko hori da, eta emozionalki oso gogorra da, Eta nola elikatzen zarete? Hau da, nola elikatzen zarete? Zarea, zan nahi dut, esate baterako, egunerokotasunean lanean zaudetenean edo beste sortzaile batzuekin zarea egin, eta orduan gauzak elkarri kontatu, edo lagun zareak, edo babes hori zuen artean non gertatzen da? Ze lekutan, ze esparrutan, ze kondiziotan ematen da? Nire katzuan adibidez, lagun onak ditut zorionez, eta hori asko da, eta nik uste dut gaur egun hau dela bide bakarra, eta tamalez da horrela pentsatzea, burokrazia nazkagarria da, sistema oso deshumanizatuta dago, oso deshumanizatuta gaude, empatia gutxi, empatia falta, orduan gaur egun lagunak izatea eta ondoan ditudan emakumeak zoragarriak dira, eta nolabait sentitzen dut hor daudela. Esate baterako, nire lagun min-mina argiteknikaria da. Berak badaki ez dudala dirurik sortzeko. Eta orduan beti argi planoa berak sortzen du, doainik. Ez como Laura, lasai, zurekin nago, ez? Gero, beste emakume batzuk, hemen izatea ez da gutxi, eta eskerrik asko, benetan, zuei horrelako zerbait antolatzeagatik oso garrantzitsua da. Eta nola ez emakumeak dira. Orduan gaur egun nire emakumeak eta emakume lagunak sortzaileak maite dira. ditut, Hau antolatzen dutenak emakumeak direla eta emakume sortzaileak ere Maria, eskerrik asko, benetan, eta talde osoari oso garrantzitsua da, orduan. Hau da, nire ustez, hau da, nire modua kudeatzeko nire lanbidea. Lagunak. Eta gero zare bat hemen Euskal Herrian ere, bai. Aukeratu duzun familia azkenean, ez? Bai. Hori da. Ez azkenean, zein da jasotzen dugun inputa? Jasotzen duzuen? Inputa. Kanpotik barru datorrena, ezta? Sare sozialetan batez ere. Sare sozialetan sartzen garenean eta asko gaude, sare sozialetan denbora asko, ematen dugu sare sozialetan, sozietate gisa, como conjunto. Bai. Hor sartzen gara eta ikusten dugu. Hau emakumeak, hau emakume eskondu egin da. Ze ondo. Honek umeak izan ditu. Ze ondo. Hau Ibizara joan da oporretan. Ze ondo, eta bitu zen moreno jarri den gainera, eta bitu zen. Eta urlea, ze ondo daukan, eta behitu, eta... Azkenean jasotzen dugun inputa da, izan emakume hegemoniko bat, lagun. Jasotzen duguna da hori, izan zaitez emakume hegemoniko bat, mesedez. Hori da jasotzen duguna. Orduan, askotan hortik ateratzeko, eta lehen komentatu dugu, lagunak funtsezkoak dira.
Baina lagunak barkatu mostea, bera. Familia lagunak, bai. Aipatzen ari zaren eredua, Bai. aipatzen ari zaren eredu horren... Oi? Aipatzen ari zaren eredu horren arrakasta izango da guk aukeratu ez duguna. Hau da, hemen badira amak eta ez. Claro. Bai, noski. Baina edo eskonduta dagoen jendea edo ez. Edo ez. Baina oroar emakume sortzaile bati eta ertzean dagoen emakume sortzaile bati baten arrakasta ez da amatasuna bere hortan, ez da, ez? Beste bide bat aukeratu da. Ideal horretara ailegatzeko. Ordan hor aipatzen ari zaren eredu guzti horietan emakumetasunaren eredu izan daiteke, baina claro, zu beste gauza bat aukeratu dozu. Edo ez. Osea, esan gura dut, igual etorkizun batean umeak nahi ditut. Igual eskondu nahi naiz berriro. Igual, ez dakit, igual familia bat sortu nahi dut. Ez dakit. Baina horrek egiten duen bakarra da presioa jartzea. Nire buruan eta nire egunerokotasunean. Presioa jartzen du. Beti. Eta bitu hau, eta ja, honek karrera bukatu du. Eta honek ja, hau egin du. Eta bitu hau bitu zerako gorputza dago. Eta bitu kurbak eta guzti. Osa horrek, nik ez dut zan nahi hori egitea txartu dagoenik. Ez. Esan nahi dudana da, horrek gehitzen digun bakarra da presioa. Presioa egiten. Edo eskontzen zarenean umeak noiz, eta lehen umeak hartzen dozunean bigarrena noiz. Eta hori da ardatzen dagoena. Gizarteak eskatzen duen. Hori da gizarteak eskatzen duena. Halaxe da. Bai. Ta nola lantzen dugu presio hori? Gero bakoitzak badoka baditu bere trukoak edo bere, ezta? Edo lagunak, edo familia, edo... Baina gure kasuan adibidez, edo nire kasuan. Ni ez dago eskonduta, nik ez ditut, hogeita urte ditut, beste batetik, baina familia badaukat, baina igual ez daukat lagun sare handirik, baditut lagunak, baina ez daukat lagun sarean kuadrilla handirik, ez da? Hori beste gauza bat da. Ez daukazu kuadrillarik, gizartik kanpo zaude, ze galduko duzu hau festa eta beste hau festa eta txarra, ez da? Hori da beste meloi bat. Hori beste meloi bat da. Unibertsala izateko kuadrilla izan behar da. Bueno, a ber, gauzasko daude, gauzasko daude, baina hori... Eta haupa kuadrillak, oza, superrondo, oza, lo más kuadrillak asko gustatzen zaizkit, baina, klaro, eta kuadrillaik ez duguna... Kuadrilla izatzen ez du nahi esan hori laguntzare, hori lehenik zure lehenik komentatu duzuna, ez lagunduko dizuna, ero behar duzuna, zure proiektu horiek, edo zu gaizki zeuden, kuadrilla da, kuadrilla, parrandan da, gero lagunak... Hori beza osa da, klaro. Beste kontua da. Klaro. Ze espaziotan sentitzen zarete zuek eroso? Nire etxean. Etxean, bai, klaro. Oda, noiz zarete zuek hegemonia eta noiz zarete minoria? Bitu, nire igual paradoxa da, baina nik hegemonianaz, telebistan agertzen hazen momentuan, hegemonia, baina... Ez que zuana, telebistan agertzen zaren momentuan, janparrez hasten gara. Badakigu hor zerbait gertatuko dela. Bitu, barreagatik kendu naute pantaiatik. Ah, bai? Bai. Bitu, hau interesgarria da. Bai. Bueno, batzuk nahiago dute nik umorea igual ez egitea pantaian, eta bai gauza serioagoak. Hori be badakite egiten, gauza serioak eta... Baina umorea kasu honetan ez da hegemonikoa. Umoreak kasu honetan ez du balio hegemoniarekin aurrera egiteko. Arrakalatzailea da, erresistentzia da. Ertzetako umorea egiten dut, orduan hori ez da hainbeste interesatzen. Orduan lehen esaten joan azena, telebistan bai hegemonikan, baina ni neu minoritarian az. Orduan pizka paradoxa da, ez? Nago bertan, baina ni ez naz egunero ikusten dan pertsona bat telebistan. Ojala, ez? Horako jende gehiago baleago, baina ez nahi sartzen estandar horretan, orduan, paradoxa hori. Zuk esan duzu zure etxean? Zure etxean, esan duzu zarela? Baina, berak esatun denarian, nirik eskatzen hauena da, nola monetizatu dugu hori, kontuz, Nola barkatu? Gizarteak nola monetizatu du hori. Hau da, beste moloi bat da. Baina, bueno, zatitxo bat aterako bakarrik ez dut moloi erekiko. Nik espazio asko bete ditut, telebistan, elkarrizketak ematen, eta baina askotan sentitu naiz, eta behar badazuek ere adosen gozarete, sentitu naiz, hori una moneda de cambio.
bufogi bat. Bueno, hau jarriko dugu eta horrela anistasunaren Claro, eta jazta, eta kuota betetzen dugu, eta listo. Beteta eta aurrera. Ala, eta jazta. Orduan, karo, minoria bat izatea eta espazio hegemoniko bat okupatzea ondo dago politikoki bidea da, hori da egin behar duguna, ze gure beharrak, ertzetan gauden pertsonen beharra da, erdiguneri galderak egitea. Denbora guztian. Eta zergaitik hau da ona, eta zergaitik hau da txarra, eta hori da gure... Eta erdigunean jartzea. Eta erdigunean jartzea. Hori da garrantzitsuena. Horixe. Baina, naiz eta aukera politiko ona edo oberena izan, zer egiten du gizarteak horrekin? Zer egiten du? Nik zer egiten dut politikaz gain, espazio hori betetzean, norbait dirua irabazten ari da. Bakizu zer zen dudan? Orduan, eta ez bakarrik telebista, telebista eta espazio asko. Hau jarriko dugu hemen, hau delako, que outsider, que, jo que sé. Orduan, honek dirua ematen dut, eta gainera honek nitxo bat ekarriko digu. Nitxo bat ekarriko digu, eta hori ze positiboa den. Ze engagementa ez daukagoen... Bai, ze orain oso modan dago. Claro. Moke modan dago. Claro. Ez que hortik pentsatzen ari nintzen, esan duzunarekin interesgarria da refleksio hori eta feminismoari egin zaion, bueno, ez dakit feminismoari egin zaion kritika, baina bai feminismoaren inguruan egindan kritika nabarmenetako bat, ez? Noiz bilakatzen da politikoa marketina. Eta bereizi behar diren bi gauza dira. Gauza bada borroka eta beste gauza bada, ez? Borroka individualizatu egiten denean, izena-bizena jartzen zaizkionean, edota badakigu enpresa handiek horrekin kamiseta bat sortzen dutenean, eta mundu guztiak kamiseta hori jantzen duenean. Bi gauza oso desberdin dira. Baina, oraintxe bertan aipatu duzuna da, ertzak zentrora egiten duenean, norbaitek ertzetako nonor zentrora joateko deitzen duenean, hirugarren bat ari da, hirugarren batek irabazten du dirua. Claro. Alaxe da. Eta hor, transakziorako marka da, ertzetakoa izatea, kuota gara. Bai. Ez que hemen ariketa hori egingo bagenu, ez? Norri izan da kuota noizbait, eskua altzatzearena, lau gizon geratuko liratezke kanpoan. Ez da, izan gara kuota hemen noizbait. Eta tristea da, beste batetik. Oso. Tristea da. Baina ze beste aukera daukagu. Eta zeintzuk dira berezko plazak? Kuota izan gabe, zeintzuk dira zuek eroso sentiarazten zaituzteten plazak? Zeintzuk dira zuen eszenatokiak, zuen lekuak egoteko? Nire eroso nagona eszenatokia bera. Nire kasuan. Nik hor, egotenaz, eta ez dakiz pasaten jaten, baina gora etortenaz. Eta da, munduari nago igual ateratzen nik barruan daukadan guztia eta pentsaten duten guztia eta jendeak entzuten banau, ez entzuten ari dira, adi daude. Eta gainera, ondo pasatzen badauz, ez da, baina barrura doaz mezu guzti horiek, ni sentitzen azor, bueno, zesan gotzuet, jainkosa bat, nahi dut esan, handiz, esaten dut, ostras, lortzen nabilez, nire mezu horiek heltzea, eta gainera jendeak ondo pasatzen badu. Zorion txuba da, jode, eske, hori orgasmikoa da. Bai, niri kontu bera gertatzen zait, oholtza gainean izatea, ni naiz, eta hori da leku nire aterpea, ez? Nire aterpea aurkitzen dudan lekuan eszenatokia da. Zuk nola sortzen duzu, Laura? Aipatu duzu lagunen zarea eta laguntzen dizula lagunen batek eta? Baina nola, zure sormen prozesua zeren baitan dago, nola egiten duzu hori? Claro, prozesua oso komplexuak dira eta ez ditut berez sistematizatuta. Baina bai beti gai bat dantzan dut buruan, ez? Orain adibidez, euskara eta migrazioari buruz, hau da, buruan dudana, oso garrantzitsua da niretzat, batez ere gaur egun Euskal Herrian, nik uste dut derrigorrezkoa dela gaia, eta eztabaida soziala, politika, instituzionala, eta orduan ni azten naiz idazten dut, asko gustatzen zait, eta eroso sentitzen naiz idazten. Eta
Eta gero poliki-poliki, azkenean nire lana denez, pues nik denbora osoa dut, eta ez dut beste lanik, ze beste lanik uste dut akabo, eta hau da gako garrantzitsua, ez? Osea, zuk lan arrunt bat aurkitzen baduzu, gero ez duzu denborarik izango sortzeko, eta orduan hau da beti nire betiko gatazka, nire betiko izan ere jendeak, esaten dit, hor aurkitu lan bat, aurkitu lan bat, lan arrunt bat. Eta ez kexatu, ez kexatu, ez duzula dirurik, ez dakiz zer, eta ni pentsatzen dut, bai, zilegia da hori ezatea, baina hori ez da nik nahi dudana. Ni antzedlea naiz, antzedle profesionala naiz, eta hau da nire lanbidea. Baina badakit, korte inglesera, adibidez, korte inglesen lan egin nuen aspaldi, Iruñan, badakit, korte inglesera joaten banaiz lan egitera, agur. Agur, esan behar diodala sormenari. Ze denbora haundia behar dugu sortzeko. Eta horregatik, amorrua, hau da nire, badakizue, hau dela nire sentimendua, ni amorrua haundia beti dut. Oso azkar konektatzen dut bete amorruarekin. Hau da, ez mi estado natural. Estado natural, amorratuta nago beti. Bai, eta ez da, orduan, norbaitek katxeta, bakarrizketaren katxeta edo artea, ze garestia den. Bueno, eske... Barkatu, zuk badakizu, zuk kontzientzia duzu, zein da prozesua sartzeko, zer behar duzu sortzeko emozionalki, mentalki, ze denbora behar dugu sortzeko, eta ez da erresa. Osea, oso ausarta gara, ez da erresa. Baina, klaro, sistemari ezaio baten interesatzen kultura lantzea, sortzea, zergatik, ze beldurra, ez? Agian kontzientzia hartuko dugu, agian pentsatuko dugu, ez? Agian borrokatu dugu, baina benetan, osea, zua, sistemari. Bai, eta ez dut beldurrik hori izateko. Egia? Edo esaten dutenea, bueno, zuk ingo zu. Engo nazua, bueno, eskortarako denbora behar dut prestatzeko, eta, jo, ez da, bueno, a ber, zutako zun graziak inengo zu. Bai. A ber. Bai. Ez dutzen... Arreixa ateratzen zaizu. Ez zaio balorerik ematen gure sormenari eta guk egiten dugun horreri. Horrek prozesu bat dauka, horre lan bat dauka. Nik derrepente zinei saltata, gaur, idatziko, titzugarrizko, ez gauza asko dira, eta ez da bape... Ez que ez da baloratzen. Hitz egiten ari gara sorkuntza espazioen inguruan eta sorkuntza prozesuen inguruan. Zeintzuk dira erakusleioak? Hau da, sorkuntza prozesua, aipatu duzu, zure kasuan eszenatokiak eta baina sorkuntza prozesu batean zaudete, edo eta heltzen zaizue sormen lan bat, edo gidoi bat, adibidez heltzen zaizue edo dalakoa, zein da zuen erakusleioa? Zein da zuen organikoki zuen lekua obra hori plazaratzeko? Non zaudete? Nik bikotea. Bai edo ez? Eitzen dozeo zer da, aber Joseba etorri hona. Aber Joseba, etorri hona, hombre. Hauxe kontakotuz, zei iruditzen jantzuta batzuta, baina egia da. Nik ikusten badut, berak, zer reakzio daukan barre egiten badut, honek funtzionauko dago edo. Segun zertan, hori humorean. Gero beste igual gauza batzutan, ba igual... beste leku batzutera joten dut, baina normalian etxekoak, etxean... Lidia lehenengo kriba, eta geroia, ezenatokietara... Geroia, gaztetxeetan, ez dakin nora, joan, bestera, eta azkenean horre ikusten dut, ez? Proba lekuak esango dugu. Zuek? Bitu agian gauzatxo positibo bat ezan behar. A ber, zer datorren? Bai, klaro, hasi nintzenean antzesten, hasi nintzen konpainia ezagun, oso ezagun batean hemen Euskal Herrian, orduan jendean ikuste dut joaten zela ikustera como, kolombiarra eta euskalduna, pues zer egiten duen emakume horrek, ez? Baina batez ere joaten zen beste antzezle batera ikustera, oso zilegia da, eta normal. Eta orain, nire publikoa sortzen ari naiz. Eta hori ederra da. Hori ederra da. Herriz nabil Euskal Herrian bakarrizketarekin, eta
hori niretzat da zoragarria, esatea, joango naiz Laura Penagos ikustera. Eta hori niretzat bai, hori polita da, ez da besteen publiko, ez da beste enpresaren publiko, ez da... Txurea da. Nirea, eta sortzen ari naiz poliki, pues, nire ustez, hori zoragarria da, eta asko gustatzen zait, herriz herri joatea. Bakarrizketa aurkezten, jendearekin hitz egiten, hori opari ederra da, jendearekin egon bihotzez, ez? Ze oholtza gainean, zutik jartzen naizenean, niretza da bihotzez jendearekin. Ni kanal bat naiz, nire naiz Laura Penagos antzezlea, agian hori Instagram oso ongi dago itzurakeria hori, plantagin, hori tokatzen zaigu, hori tokatzen zaiguna guri, eta, zilegia da, elerki sistema horretan argi dago. Baina oholtza gainean ni naiz beste gauza bat, benetako mamia, arima, bihotza. Eta nik uste dut jendeak konektatzen duela horrekin, eta hori niretzat, hori benetan hori itzela da. Oso ederra da. Bai. Norbaitek galderaren badauka edo zerbait komentatzeko edo gerra oihu bat botatzeko, jabigoaz, 3. nahi badozue. Bai, hor daukagu galdera bat, bitartean nik egingo dizuet beste txiki bat, meloitxo txiki bat utzi nahi dizuet hemen pentsatzeko, sold out. Plazan txikietan sold outaren kontua. Nik bai. Nik eske nire bakarrizketan zati eder bat sold outaren inguruan da. Bai. Baina zuk ere sold outak egiten dituzu, ez? Sold outak, edo soldaduak. Bai, sold outak, lekitxon, bibidar, norberen herrizan, nire herrian maitatuan naizela konturatera. Baina sold outari buruz daukat zati eder bat, eta min egiten du zati horrek, leku batzutan da batzuri. Baina entzun beharra diren. Zer pentsatzen duzu sold outaren inguruan eta iratzen zutera goaz? Iruditzen zan sold outarena eskutatik joaten daukagula. Ematen dau sold outik ez badozu egiten ezarela inor. Eta gainera egin behar duzu zer haundizia, eta zenbat haundiago beto, eta zenbat gauza bat jaipa sortzea lehengo. Oso garrantzitsua da gaur egun jaipa sortzea. Ez? Jaip hori, peio reparatek asmatu zuen, zer da? Edo Huffington Postek. Te sorprendera. Eta hor zaude, ez? Zetorriko da honen ostean. Zerbait daukagu esateko, eta zer da? Ba, ze hostia da. Behingo duela kontzertu bat, kristona, 20.000 pertsonentzako 40 kolaboratzailerekin. Punto. Ez dauka sorpresa hondirik. Eta danok, eta oso ondo dago, eta danok joaten gara, eta familian, eta umeak, eta danak, eta tal. Eta, Fermin Muguruza ikustera noaz, ez da gize, pero si tú has sido de Laura Pausini toda tu vida. Zuizan zara Laura Pausini eta bapatean, eta egia eta dano nahi dugu, karo, danogoa ze historik, ze danogoa zara, eta denak doazen ez nik ere joan behar dut, eta nire zemelabape joan behar dabe. Dareto txikiak zer? Ze gertatzen da areto txikiekin, ez? Oso ondo dago hori egitea, eta gainera hor sentitzen duzuna danok batera euskeraz abesten dugunean, eta uliak ponte, eta nik joaten naz, neunaz unkigarria da, baina ostras. Urte osoan zehar dauzen kontzertuak eta bebai, ez? Areto txikietan garrantzitsua da horretara joatea, ez bebai. Pizkat burua joten ari zaigu sold outarekin. Nik hasieran bakarrizketakin hasi nintzenean, zenbat saldu diraz, 10, zenbat leku, Juleneri nire horreri izaten dutzen, hartu leku txikinak, nik ez nahi leku handizak, ze gero, 200 pertsona eta zelan etorreko dira, nik uste 200 pertsona inpotzio. Kriston presioia da, Kriston presioia da. Ze gehiago daukasunean oine, bakarrizketak modan ipini direnean, daukazuzenean hor, aurretik gizonezkoak, gainera danak ez, eta kriston soldautak etxen dan, eta ni zer, Baina soldautaren, ontsegoaz galderarekin, baina soldautaren sortzen ari den kultura guztionetan ere, sortu da alako erreakzio divertigarria edo humoristikoa ere badena, eta da, benetan ez nuela espero, eskerrik asko. Eta agian da, 7. edo 9. solauta, ez, artista igualarena. Iratxe, mesedez. Bakarrik esan nahi nion anari ze, humorea oso gauza serioa dela. Eta oso zaila dela humorea egitea.
Eta sekulako meritua dela, eta batzuetan nolabaiteko importantzia edo garrantziak entzen diogula, ez da? Eta esan ni gauza serioak egiten du, umorea ere gauza serioa da. Oso, eta behar dugu eskerrik umorea. asko esaten zago zenagatik, segia da, oso serioa da, eta horregatik esaten dut, nik bidaltzen ditudan mezuak, nire bakarrizketak barre egiteko dira, batzutan kontaten doraz, nire bizitzako anekdota batzuk, ez daukatena inungo mezurik, maske torpe bat naizela, edo gafe bat naizela, baina hausnarketara eramaten duen bakarrizketa bat da, katana, eta gauza serioak soltatzen ditut umorearekin. Behar bada nire bizitza hori izan dalako, ez? Loditasunetik beti umorera jo behar izan dodalako, nik neuk hobeto eramateko nire hori, ez? Horti dator, nik uste horregatik dala. Baina arrazoi guztia oso zaila da, barre eragitea, negar eragitea asko zerrezagoa da. Musikatxu bat ipini, konta, ezke bitu zepatzen jaten, eta jazta. Baina barre eragitea oso zaila da. Da, jende guztiak umorea ez da norberak hartzen da moduan hartzen, da batzutan pika itzen dau. Baina hori lortzen danean, zuk esan duzuna lortzen danean eta barre egiten danean, olako mezu potenteak botata, esan dutzut, hori da, dagoen orgasmurik handiena. Egia da, eskerrik asko, eskertzen dutzut esatea. Bai. Zerbait gehiago, bai? Ni unibertsaltasunaren inguruan galdera nahiko etorri zaizkit, ez? Etorri baino lehen mai ingurura eta gero ja hemen behin egonda, badaukat oraindik horre buruan bueltak ematen, ez nago oso ziur egia esan emakume txuri euskaldun izateagatik unibertsal ez ote garen batzuetan. Hau da, esan nahi dut, botere harremanak bezala unibertsaltasunaren ideia abstraktu hori ere malgua dela uste dut, ez? Eta askotan, espazio honetara hauetara iristeko edo egoteak ere deseroso sentitu ahal izan dituzten pertsonak badaude, ez? Esan nahi dut, unibertsaltasun gauza hori ez dela gauza estatiko bat, edo ez daukat oso argi, ote den, eta horren inguruko pizkat plazaratzen nahiko nuke ez dakit oso argi geratu den. Eta gero askotan ere uste dut, euskaldun bezala, euskalduntasunaren barruan badago unibertsaltasun bat akaso, ez? Euskaraz forma konkretu baten hitz egiten dutenak, maketoak ez direnak, euskaldun beltz bat ez dena, ez da kolombiarra, ez da akaso, ez? Orduan, horren inguruan ere bueltak ematea, emakume baldin gara ere, emakume zizetero ez naiz, baina izatekotan, bai, ez dela gauza oso estatikoa edo zera, ez dakit. Eta gero ere, komentatu nahi nuke, uste dudala, euskararen ezakit ze puntutera arte bizigaren testu inguruan, euskarak oraindik badauka bere, euskaraz egitea sortzeak eta badauka bere balioa eta bere garrantzia eta premia da, ez? Eta ez da erresa bakarrik euskara sortzea. Baina zergatik askotan euskaraz edo beste hizkuntz batzuetan sortzen duten horiek edo egiten duten horiek bizitza, sentitzen ditugun pizkat ofensiba bezala, ez? Hau da, ez baldin bada euskaraz bakarrik egiten duguna, bestetasun dator, beste hori dator, eta igual gure euskalduntasuna edo euskaraz egiteko jarduteko aukera ikusiko da ertzitua, ez? Edo, ez dakit, eta zergatik ezin dugun planteatu ere ezberdintasun horietatik bizi edo, ez dakit, gauza asko igual esan ditute, baina... Ez, hirugarren horretan sakondu dezakezu apur bat gehiago? Askotan uste dut, euskaldun garen enean, edo euskaraz bizi nahi dugun enean, beste hori datorrenean, hau da, euskaldun ez den pertsona hori datorrenean gurera, sentitzen dugula dela pizkat beste hori edo gure euskaraz egiteko jardutea kolokan jarriko duen subjektu hori edo dena delakoa. Orduan, nola egin horrela sentitzeko, baizik eta barnean hartzeko eta nola planteatu, gaur egun beste hizkuntz mila daudela. Eta ez planteatzea gure gero egingo dugun performantza bezala, ez? Hau da, beste ekide badator euskalduna ez dena, bat ezagatik gaztelerara eraman behar dugun. Orduan egingo dugu arabieraz eta euskaraz, akaso. Edo, ez dakit, bi gai naztu ditut, baina lehenengoarena interesgarria egiten zait, interesgarriagoa, kaldera bezala, ez hitz egitea horren inguruan, unibertsaltasunaren inguruan eta ez dakit.
he dicho muchas cosas. Ikusten azkenean... Identidadearena eta, azkenean, zenial aluditua sentitu naiz, mai honetan ere, eta batzutan gertu dituzun pertsonak edo dagoeneko ezagutzen dituzun pertsonei ez diezu baimenik eskatzen galdera batzuk egiteko, ja konfiantza badagoelako. Baina ulertzen dut nondik abiatzen zaren, eta agian mai honetan hegemonikoena edo gorputz hegemonikoena edo kokatu nautena ni izan naiz, ez? Eta batzutan gauza batzuetaz hitz egitea edo galdera inkomodo batzuk egitea, zuk zure buruari ere zilegitasun minimo bat eman behar diozu momentu batzuetan edo baimena eskatu. Hortik, ez dakit exactamente hortik zoazen, baina nik aluditua sentitzen naiz ere zeharkatzen nauen zerbait dalako. Hemen bakoitzak ez baditugu gure gauzak eta gure gorabeherak eta emakumeak garen heinean, uste dut etengabe gure burua kuestionatzen ari garela. Etengabe. Eta guretzat unibertsala dena eta ez dena momentu batzuetan ere egiten zaigula dana nahastu. Baina bai, privilegio batzuk ere baditugula noski sortzera goazen heinean eta ez. Eta hizkuntzaren kontuarekin aipatu dozuna, uste dut gaur egun ere eta profesionalki tokatzen zaidanaren arabera, eta nik bai daukadan ibilbide profesionalaren arabera, beste hainbat hizkuntzekin lan egin izan dudalako urteetan sorkuntzan, esango nizuke gaur egun euskara Nei integrazio hitza ez zait bat ere gustatzen eta ezer barneratzea, bakoitzak bereak hartzen duelako. Baina euskarak gaur egun konbibitzen du beste hainbat hizkuntzekin, beste hizkuntzek, adibidez espainolak eta frantsesak egiten ez duten bezala. Eta normalean, kanpotik datorren jendeak askoz jarrera irekiagoa daukala, gure kultura, Euskal Herriko eta euskara ezagutzeko hemengoa eta espainolez hitz egiten duen jendeak baino. Eta beraiekin ikastea eta hezkuntza lan hori egitea, hezkuntza lan uler dadila prozesu bezala, asko errazagoa da. Eta metodologia asko, adibidez asko eta asko, martxan jarretzen ari direla, ulermenari dagokionez eta ez euskararen zuzentasunari dagokionez. Ulertzen delako hemendik eta 10 urtetara, geroz eta gehiago izango garelako, geroz eta hizkuntza gehiago hitz egingo ditugulako, eta hori delako euskararen erronka nagusienetako bat gaur egun aktibazioan. Jendeak uler dezala eta ez aldarazi ez dezagula gure hizkuntza propioa. Jarraitu dezagun sortzen. Bueno, zuena da pelota, baina interpelatua sentitu naizenez bota dut. Bueno. Ezakit erantzun nahi dozuen edo... Ezkenik ez dut ulertzen ongi Amaiurren puntua. Ez dut ulertzen zer esan nahi duzun Amaiur. Mugitzen dena, ez nahi dut. Ez da gauza finko bat, ez da zentroan dagoena, azkenean boterea daukana, edo zentroan dagoena, malgua dela, eta mugitzen da. Depende zen testu ingurutan, ez? Galdera bezala bota dut ere, Depende zen testu ingurutan, unibertsala den hori, izan daiteke gauza bat edo bestea. Hau da, ulertzen? Osea, ez da... Unibertsala mugitu egiten da, ez? Baina ez dut ulertzen, berdin da, sakonean argi eta zehatza zer esan nahi duzu? Esan nahi dut, azken finean, gu hemen gauden, asko gaudena emakume txuri sortzaile bezala eta euskaldunak, beste horretan kokatzen dugula igual gure burua, depende ze testu ingurutan, guk ere gure buruak askotan jo behar dutugula, inkluso unibertsaltzat. Ulertzen? Zena dut, depende ze testu ingurutan, botera harremanak bezala. Aldakorrak direla, likidoak direla... Esparru batzutan hegemonikoa zarela, ez? Esparru batzutan ja dagoeneko hegemonikoa bilakatu zaitezkela. Bai, puntu hori jarri nahi nuen, Agian, bueno, oso zaila, nik hori beti pentsatzen dut, ez dakit agian personalizatua ideia ona den edo ez, baina emakume zuria izatea niretzat gaur egun ez da emakume unibertsala izatea, adibidez hemen Europan, emakume zuriak, ekialdeko emakumeak zuriak dira eta pobreak. Eta bizirauten dira, izan ere, Iruñan, haiek zainketa egiten dute. Eta orduan askotan pentsatzen dut, emakume zuriak dira, europarrak, baina ez dute privilegiorik, oso pobreak dira. Orduan, gaur egun esatea,
zu emakume zuria zara eta orduan, ez dakit, niri oso sakona iruditzen zait, hori gaur egun, hain azkar ezatea, zu zuria eta Europarra izatea ja hegemonikoa zarela. Nik uste dut... Euskalduna, bai. Nola? Euskaldunak, bale, euskaldunak. Enuke esango, errealitate handiak daude hemen Euskal Herrian, eta hori da, erromantizatzea ere bai, emakume izatea zuria eta euskalduna, nahi bili behar dugu, ez dakit, enuke esango. Eta euskara, nire ustez, ez dela hegemonikoa, nire ustez ez. Agian ematen du, edo erresa izatea, euskara oso leku hizkuntza hegemonikoa da, barkatu, ez da, nire ustez bat ere hegemonikoa, kontrakoa. Zerbait esan amaitzeko? Ez que, a ber, unibertsaltasunak egiten duena edo cisnormak egiten duena beti da gatazkak sortu ertzeetan. Hau da, emakumeen artean gatazkak sortze dituzte. Ni emakume trans bat naiz. Orduan, ni emakume hauek ikuste ditut, emakume hegemoniko gisa. Ezta? Baina gero bakoitzak dauka bere checklista. Y me explico. Emakumea naiz? Bai. Zuria naiz? Bai. Baina transa naiz. Ezta? Emakume hau, txuria da, emakumea da, baina bere zirkunstantzia dauka. Bai. Ezta? Ludia da. Baina ludia naiz hori da edo. Beste emakume hori, emakumea da, euskalduna da, baina ez da txuria. Orduan, erdiguneak egiten duena da, gure artean gatazka bat sortu. Ze gure artean beti, saiatzen da, gu deseroso egoten. Ze gero eta gu deserosoago egon, orduan eta gutxiago kritikatuko dugu sistema. Ze gatazka hemen sortuko da, ez hor. Bai. Orduan, hori gizarteak asko egiten du, beti egiten du, eta kaltegarria da, oso kaltegarria da. Emakumeentzat eta ertzetan gauden pertsonentzat, oso kaltegarria da. Oso kaltegarria da. Bai, eta gainera, barkatu, nik uste dut gainera, osea, badagoela como gerrin bat edo, askotan, bai, izendatzen dira ezberdintasunak, baina zentro horretara asimilatuak izateko, no, como the place to be, dago pizkat, ez? Hegemonia hori, ez da, izendatzen dut ezberdintasunetik, baina, bueno, beti izan alzara parte, etorri zaitez, ez eta ezberdintasun hori izan, edo ez hegemonikoa izan, ez? Bai, etorri, baina zu hor zaude. Osa, etorri, espazio okupatu, baina hori da zure espazioa, da nirea. Barkatu, amaitu behar dugulako. Bai. Bale? Baina, barkatu, amaitu behar dugulako. Gai hau da, pizkat. Lehenengo mailin guruan geratu gara arrakasta, kalidadea, eta horren definizioen bueltan. Ez dakit zehatz mehatz arrakasta zer den, baina uste dut mailin guru hau arrakastaren betean eman duela, sortu duelako nolabait galdera erantzunak eta eztabaida bat edo behintzat elkarrizketa bat danon artean. Orduan, ondo iruditzen baldin bazaizue, hau piztuta dagoela hemen utziko dugu, jarraituko dugu kanpoan, hitz egingo dugu, jarraituko dugu unibertsala izatearen eta ez izatearen aldeko arteko elkarrizketa horretara etorri garelako eta hori piztuta geratu zaigulako, beraz, objektiboa lortu dugu, horretan hitz egiten jarraitzea, eta ondo iruditzen baldin bazaizue, saiatuko naiz biltzen gaur orain bota duguna. Ea oraingoan asmatzen dudan. Hasiera baten hasi zarete hitz egiten emakumearen desagerpenaz, agian etorri zaretelako horrekin bero, kanpotik, gu ere hortaz hitz egiten egon gara, eta hitz egin duzue alde batetik emakumearen desagerpenaz gure iruditerian, perimenopausiarekin hasten garenean eta, baina era berean, hor kanpoan ere hitz egiten ari ginen beste elkarrizketa batean, ez bakarrik perimenopausiaz guk gure buruaz eta gure gorputzetaz nahikoa ez dakigulako, ez digutelako kontatu eta gure artean hitz egiten ez dugulako, baizik eta sarri askotan 35 urterekin, invisibilizatu egiten gaituztelako, eta ez dakit zenbat obra ditugunean eta 60 urte aldera ditugunean berriz ere ateratzen gaituzte eta loratzen gaituzte. Emakume honi bilbidean batzutan gertatzen dira olako gauzak, baitu zenbat gauza egin zituen, eta pasatu ditu, 20 urte hor sartuta, alzituen gauza guztiak egiten onaino heldu arte. Hori batetik, desagerpenaren kontua, gero bestetik, daukagun bilakaera eta gure bizitzaren urrenkera. Zenolako erabakiak hartzen ditugun beldurrekin lotuta hasieran, unibertsaltasun horretan enkajatu nahian, eta gero zenbat, atzera begiratzen dugunean, zenbat
ez dakit arrepentidu, ez? Baina nonbait pentsatzen dugun, kontxo, hau ere egin nuen sartu nahi nuelako molde honetan. Arbasoen herentzia ze importantea den, zenolako pisua daukan, eta lekukotza hori hartzea, euskararen eragina zure kasuan, eta hori pertenentzia sentimendu bat, edo inguru baten parte izatean ze garrantzitsua den, ez? Nola zeharkatzen gaituen guzti horrek. Bestalde, honek barrea eragin du, baina oso importantea da baita ere, kondescendentziaren, unibertsaltasunaren punta da ze ausarta zaren ezatea. Zenbat esaten den normatik kanpo edo unibertsala ez den norbaiti ze ausarta zaren bizitzea bakarrik, ez? Zentroan bere burua jartzea bakarrik. Eta kontu zibili behar dugu ez da romantizatzearekin bazterretan egotea. Hau da, askatasuna, bazterrean egoteko askatasun hori erromantikoa da, ez erreala zuen ustez. Aipatu duzue baita ere, sistema honi aurre egiteko edo gertatzen zaizkigun gauza hauei aurre egiteko zeinen garrantzitsua den berriz ere elkarren laguntza, sarea, eta sare hori sortzea, guk erabakitzen dugun sare hori sortzea. Eta horrekin lotuta baita ere, sare hori sortzea bada zure publiko propioa sortzea. Hori badalako bazterrean dagoen pertsona batek egin dezaken gauza derrenetako bat. Publikoarekin konektatzea eta apurka-apurka, sol lauto horren beste aldean dago zuk zure publikoa sortzea eta publiko hori hegemonikoa ez izatea. Umorea ez delako hegemonikoa ez da ere, eta ertzak zentroa betetzeak norbaiten poltsikoak betetzen ditu, baina ez zentrora doan pertsona horrenak. Eta honekin bakarrik bi gauza gehiago gehitu daitezke, eta bat izan da tortolar arte, eta bestea sua sistemari. Eta honekin bagaude, hau da esan duzuen dana. Eskerrik asko, Bera Alonso, Ana Goitia eta Laura Penedez. Listo. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuei, plazer handi bat benetan. Bera, Ana, Laura, Leire, txalo bero bat beraientzako, mesedez. Eskerrik asko. Eskerrik asko aurretik ere egon zareten Jolandari, Iratxeri eta... Nondik topatzen dudan? Ai, ama, eta Afrikari, hori da. Bai, eskerrik asko lengo inguruko kidei. Imagina, ez Afrika berriro zenatokira. Eskerrik asko benetan guretzako, zelako kulturrideiak gara, orain dela 4 urte hasi ginen proiektu hau sortzen, egia da asko kostatzen zaigula, egia da elkarlan ugari egin ditugun arren, bidea zaila dela, ez da, baina marabilloso bada, eskerrik asko etorri zareten guztioi, eta orain gustatuko litzaiguke jarraitzea, polemika eta debate hauekin, egingo dugun pikoteotxoan, guztiak zaudete gonbidatuta, oraintxe bertan dena jaso, eta Pio Baro jarantza abiatuko gara denok elkarrekin, hori bai aipatzea, arratsaldeko 5etan Amaiurrek aipatu bezala, Amaiur Maziasek eta Olfa Sendesnik performantza egingo dute, Guggenheimen kanpoaldean, ea euriak uzten digun, bestela bertara gerturatuko gara ziuraski, eta sarea performantza egingo dute, berak aipatu bezala euskaraz eta arabieraz. Ondoren, arratsaldeko 6etan, hementxe bertan, Miren Gaztainagak zuzendutako eta beste egoitza artistikoaren baitan sortutako pieza eszenikoa, printzipioz ekfrazia pieza eszenikoa plazaratuko dute, gerora egoak zabalduko dituena eta herri ibiliko dena hurrengo urtean zehar horretan. Eskerrak ematea Irati Merin hori, bere izan da aurten kartelaren irudi orokorraren sortzailea eta abar, eta ederra izan da zurekin ere bai lan egitea, ederra izan da zuekin guztiekin lan egitea, Amaikako lagunak, Berriako lagunak, elkarlan eta babes handia jaso dugu, eta garrantzitsua. Orain itxasontzian, Marisa Barrenak azalduko digu Wiki emakumeak proiektua, izan ere lehen aipatu dugu, besten parte hartu duten emakume sortzaile guztien biografiak igoko ditugula Wikipediara, horretan lan handia egiten du Marisak eta bere lantaldeak, eskerrak zuri ere bai, eta gero kontatuko digu horren inguruko gauzatxurik. Beraz, egun osoko plana daukagu, 1000 esker benetan, hementxe gauzkazue behar baduzue, sare bat sortzen dugu, elkarrekin gaude, edo zer behar baduzue hemen gaude, guk ere zuen beharra daukagu, elkarrekin indartsuak garelako, eskerrik asko etortzeagatik bihotzez. Eskerrik asko. Eta guazen! Bueno, listo. Baina ze ondo,